Egun on guztioi, Donostian gara gaurko honetan eta Donostiako banderari dagokion bigarren jardunaldia dau, egun izugarri garrantzitsua esan beharrik ez dago, zer ekarri zuen gainera lehen jardunaldian, emakumeen lehiari begira, 4 arraun elkarte ditugu, 5 segundu eskaiseko tartean, eta gizonezkoak 5 arraun elkarte banderaren lehian, 8 segundutik berako tartean. Izugarri izango da, gaur hemen bizi izango duguna, eta alik eta modurik egokienean zuen ganatzen saiatuko gara. Baina eguna, albiste mingarri batekin hasi da hain zuzen, Ondarroa deskalifikatu egin dute ofizialki, ez da sailkapenean agertuko, deskalifikatu izan delako zergaitik, kirolarien zerrenda, arraularien zerrenda, minutu batzuk berandu plazaratu dutelako edo erakutsi dutelako, bidali dutelako lehiak eta batzordera. Eta deskalifikatuak izango dira. Uretan parte hartuko dute, baina kirol atletik aukerarik gabe. Castañazpi jauna, egunon? Egunon, Mikel. Uste gabean, albiste gogorra hasiera emateko gaurko jardunaldiari. Oso gogorra, baina niri aldartea zidate aldatuko, nire ustez oso kaski hartutako bilagunen erabakiak aldartea, Mikel, niri ez dut aldatuko. Hau kontxa da, 1879 urtean lehenbiziko aldiz, jokatu zen, gure kulturaren adierazgarririk gorenetakoa, nire ustez, arranplan izan naiz, parte zarren izan naiz, jendeak, koloreak, oio epurdia jarri saskit, telebistaren beste aldean ere, zale mordoa adi, hemendik etorri ezin duten ere, Mikel, bezarkada bat, dudari gabe, gaixoei, adineko itenei, benetan arraun festa handia ikusiko dugulako, itxasorik ez da. Eta demora gutxi, orantxe egingo duguna da kale zozketaren berri eman, eta gero errepasatuko ditugu, ondo iritzen mazaizue beste datu guztiak. Hor duzue, zozketak emandakoa, emakumeen lehian, lehen txandan, kontsolazio txandan, Zumaia lehen kaletik, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Ibaika, laugarrenetik Hondarribia. Eta orezko txandan gero, lehen kaletik Arraun Lagunak, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Donostiarra, laugarrenetik Tolosaldea. Aurrerapen bezala, gizonezkoen zozketaren berri ere bai, eta Zierbena lehen txandan hirugarren kaletik arituko da, eta beste favoritoak, Orio, orezko txandan lehen kaletik, Donostiarra bigarrengotik, Berme hirugarrengotik, Hondarribia laugarren kaletik. Bauaz orain kai aldera, Xabirandu ez da dugu prest eta zalen inguruan, gaur giro benetan polita, eguna handia delako eta zelkapenak ere horrelako zirrara sortu duelako eta zaleak bero-bero eginda ditugu. Xabirandu ez da zurea daitza egunon? Bai, egunon, Ibonek esaten zuen arraun festa handia dugula, emozioa izango dugu gaurko egun honetan, orain dagoeneko eguzkia jotzen duen gainera, eta giro zoragarria goizean goizetik. Joantzen astean baino jende desente gehiago ikusi dugu goizean goizetik, musikara izan dugu, lehenengo dultzaineroak, gero Donostiako txaranga bat, Orioto talde gaztetxo batek ere bere txaranga ekarri du, orain getariarrak, festa handia momentuz, giro zoragarria, hemendik aurrera lehia uretan izango da. Ederki, bauretan dugu Eritz Hernandez lankidea, protagonisten hitzak hor lehi amaitu bezain azkar zuen ganatzeko. Ea zer dioen gure lankideak Eritz, egunon aurrera? Egunon lankideok, hemen haize gutxi eta itxaso barea, beraz, arraunketarako ez dago aitzakiarik. Xabi Anduezak aipatu du kaian festa, hemen barruan urduritasuna ez, bai orain traineruetan baita hasi aurretikan traineruen padokean ere. Aipatzekoa, eta benetan aipatzekoa dena, Nadet Agirre Orioko patroiaren azken estropada izango da gaurkoa. Badakizue, 4 segunduren baitan 4 traineru ditugula, Oriokoak dira 4 segundu horietan mugitzen ari denak, eta, irabazten badute behintzat, agur ona izango du 15 urte Orion patrontza lanetan egon den Nadet Agirrek. Berarekin izan gara, bere taldekidekin izan gara, eta baita gainontzeko arraunlariekin ere, gaurko eguna nola ikusten duten komentatzeko, eta hauexek izan dira beraien iritziak eta urduritasunak. Guk egiz esan, ez dugu kontutan hartzen ez 4 segundu aurretik guzela, bi, bat, gu estropari zerotik ingo, eta urtetan dau. Baina, bai ikusten dugu bizkat aldaka hauela Orio eta Donostiarran partetik, eta Tolosabe hor da, baina gu geurien gau, eta ondo etxemaro gauzak nik uste gautzako izango dela. Pasan astean lehenengo kalito kaiakun, jakun guzta hori kalia, da gaur aldez posi gauzto kaiakun kaliaz, así que defendioen biko gu, eta horrek 2 segundu rekupera, da geupe pixka gehitxoa atara bestiari irabazteko ez, baina aukeri zabala da, 4 segundun barruan gauz 4 traineruak,
da aber zeinek eruten daen, ez? Inoiz baino ez du dago gaurko estropadia. Bueno, raro bezain politia izan da nik usteet, oain arte temporada guztin ez genuen lortu olako emaitza bat eta bat-baten kontxan lortzea, nik uste bai gutzako eta bai zalentzako kistona izan zala. Eta, bueno, astea urduri pasadeu, baina inoiz baino gogo gehiokin, noski. Eta hoxe, bueno, gaur ikusikoa, zerotik astega berriro, eta hoxe dena ematea, eta emaitza etorrikoa etorri behar duna. Bintzatea berri disfrutatze deun, eta listo. Kriston indarrak ingatoz, gogopiatekin nahiko bare da itxasua, baina gure lan hain eta emaitza on bat lortzeko asmoakin. Claro, eta ikuste ditxugu estropa bat behin da berriz, así que hori gogorarazi eta egurra matera. Bueno, zaleak dituzue iruditan hor arrapalan, akuarium inguruan, beti bezala giro ederra, eta naturak gaurko egunari begira ekarritako Ibon, azpimarratu beharko dugu eta datu teknikoak azalduko dizkiegu gure ikusentzule guztiei. Beraz, lankideok, nahi duzuenean bagoaz datu hiekin. Horra, lehenbizikoa Mikel, hause garrantzitsua, gaur noliz izan den itxaz, beraz, 8:22 minutuan, beraz, gaurko lautxandak, ura gora eman da, baina, eta hau funtsezkoa, ur hiletan gaude, 59ko koefizienteak, beraz gaur ez dugu izango pasaden asteko korronterik. Pasaden astean ur oso biziak izan genituen eta. Beraz, ura gora eman da, zerak, lautxandak, eta hau garrantzitsua. Ura gora datorrenean, baia nola betetzen den, oraintxe ikusiko dugu. Hor, batetik, Igeldo eta Santa Clara artean ura nola sartzen den, badiaren erdi-erditik ere nola sartzen den, baina sartzen den ur kantitate horretatik ateratzeko joera ere izaten da. Beraz, nik aipatuko nuke, hor nolabait ere, bigezi kontrajarri bezala daudela, dena den, barrura sartzen indar gehiago izango du. Irtetzeko baino? Irtetzen baino, hori funtsezkoa. Pasaren azteko korronterik ez, hori garrantzitsua. Batimetria, hau emakumeen estropadaren guari dagokiona, horra, ongi ezagutzen dugu. Metro bat baino ez, itxasberarekin, laukalentzat. Kanpoan, 17 metro, hor, baina bantxa gainean, argi, eta beste puntoera bat erabakigarria, hause, 15 metro bigarren da hirugarren kalek, eta ertzetan ondo oso gutxi. Bantxa gainean, laugarren kaletik ziaboga eman ondoren, ara, ia ondorik ez, hor asko heltzen du, urak, eta hau berriz, itxasoaren datua, Mikel. Bueno, olatuen prebizioa metroretik gora, 0,6, 0,6, periodo 9-10 segundokoa, nahiko zabala Ibon, eta esan beharko dugu, beti bezala gune berezi batzuk baditugula, olatu gehiagorekin edo, baina gaur mari igotzen ari da, horrek eragina izango. Bai, zalantzari gabe, eta hor begira, hor Duarte inguruan, hor txartzen du hor eta bantxa gainean, altuera handieneko olatuak hor ikusiko ditugu, barruan badian metrordi bat, baina atzo izan genuen metrordiko olatua, eta hori poparean bultzatzeko eta olatu erabakigarriak izan daiteke. Giro txarrik ez da, giro errerik ez da, baina oso kontuan hartzeko, horra, itxasoko korrontearen norabidea, gaur ere ekialderantz, pasaden astean, baino indar gutxia horrekin, eta niretzat gaur biziki zaindu beharrekoa. Gakoetako bat, behar bada Ibon. Hauxe da, une honetan hegoaldetik. Alegia, sartzen da laugarren kaletik lehenbizikora, baina ekialdeko puntu hartuko du. Eta gero gainera, aldaketa omen dator, ipar ekialdetik jarriko da. Zailtasuna, Mikel, honeatik guztiagatik, begira, bikoa hortxe, bat bi ibili da, azkenean biko zailtasuna. Utxetik 10erako eskalan, beraz, esan nahi du, zailtasun apartekorik ez dagoela, baina ize ufadak iragarrita daude. Orain, utxaren urrengoa da dagoena, baina bataz beste 10en bueltan gera daiteke, eta ufadak agian 20 ingurukoak ere izango dira. Ze momentutan iritsiko diren, noren mesederako, zeinen kalterako, horrek izango du garrantzia handia. Eta noiz, batez ere, haizeak rolatzen badu, eta nigu iruditzen zait egin duela, aldatzen badu iparreki alderantz jartzen denean, noiz, hori da zaindu beharrakoa biziki. Bueno, eta estropada amaitu bezain askar, bandera emateak eta izango ditugu noski, eta osteko saioa hausnarketarako, eta Jon Valentziaga lankidearen eskutik eta prest da bere set berezi horretan. Egunon, Jon, aurrera! Egunon, Mikel da gainontzeko taldekidei ere, lankidei ere bai, egunon guztioi, baita zui ere etxetik, egunon oski, bai, gero etorriko garagu, azterketa, analisi eta protagonistekin, hemen Euskal Telebistako sete berezionetan, egin bate protagonista espero ditugu, eta gurekin izango da beste behin aurreko astean bezala, Irati Larrañaga arraunari oia, egunon, Irati? Egunon, Jon. 9 bandera eskuratzeko moduan, aukeran, estropada handiak espero ditugu gaur.
Bai, ala da ez, iritsi da arraunlarientzako urteko zita, eta hemen gauden behintzat gaurko estropadak ikusteko desiatzen. Ala gaude gumen Mikel, baina esan dakoa, gero etorriko garagu, bien bitartean segi zuek aurrera. Gero arte. Gero arte bai, Jon. Eta orain gogoratu ingo dugu emakumeen lehian, lehen jardunaldian gertatutakoa. 2 egunetako denborak batu egingo direlako garailearen izena erabakitzeko. Ontziak prestatzen ari dira eta dida batean gogora dezagun aurreko astean denborarik onena Tolosaldeak lortu zuela. 10, 37 eta 64koa, Arraun Lagunak 2, 18 gehiago erabilita, Donostiara 2 segundo pasatxora, Orio lauter dira, eta orain kontsolazio txandan arituko direnak, Ibaika 19, Hondarribia 21, Zumaia 27 eta Kaiku 37. Emakumeen lehia ikaragarria izango dugu gaurko honetan, Ibon. Bai, begira, Mikel, nola dauen horrezko txandan, laguntzi 5 segundo azpitik eta gaurko estropadak lehen esaten hasi naiz, ikusgarriak izango dira. Nola baitere ergometro saio dramatikoak izaten dira, eman. Horixe ikusiko dugu. Benetako ikuskizuna. Bueno, guazen aurkezpenekin lehen kaletik, Zumaia arituko da, Kike Manterola prestatzaile, gaur patroilanetan Amane Jimenez sailkatze egunean aritu zen patroia. Hori da, eta gainerakoan Kikeke bizkarrezurra mantendu, eta nabarmen, gaurko 14koan horixe telmo deunen, Mikel zerarik, albisterik aipagarrien. Bigarren kaletik Kaiku arituko da, Kaikurentzat, Zumaiarentzat, Ibaikarentzat playoffare badago astebete barru, eta batzuk psikologikoki hemen estropada hona egin nahi izan dute, bai joan zen astean eta bai gaur, beste batzuk tartean Kaikuko entrenatzaileak Galbanek erabaki du mugitzea, partaide izatea denak hemengo arraun festa honetan, eta gero etorriko da azkenean playoff aurrengo astea. Nola baitere, Mikel, tripulazioa ikusten da, prestatzailean izan duela talde osoa saritu, eta hortik ulertzen da gaurko 14koa. Kaiku 8. eta gainera 7. nahikoa urruti dauka. Bueno, 3. kaletik Ibaika, eta gaur Natalia Tubio Galiziarra patroilanetan, aldaketa hor, txopa. Hori da, eta gainerakoan aldaketa gehiegi ez, eta iruditzen zait, Zumaiak ez bezala, nahiago izan duela, bere blokea mantentzea. Eta 4. kaletik Hondarribia izango dugu lanean, Iker Cortez prestatzaile, Miren Garmendia patroilanetan, eta Ama Guadalupekoarentzat argi dago gaurko erronka nagusia zein izango den Ibon. Ibaikaren denbora hori hobetzea, joan zen astean 2 segundutxo bizkorrago ibili zen Errenteriako taldea, eta hori izango da, abia puntua dudarik gabe berdentza. Helburu argia 2 segundo eta 10 eunen oiek jatea, horrela esan badaiteke, Ibaikari, eta beraz, 5. postu hori eskuratzea. 4. Orio Hondarribiak, pentsa, 17 segundora da. Hemen estropada eremuaren ikuspegia, eta olatuskak ikusten dira. Eta horiek aprobetxatu egin daitezke. Hori ez da igerilekua beste zerbait da. Irutzezet gainera, pixka bat ipar-mendebaldetik sartzen da, baina joan zen astekoa behar bada, oainik trabeskatuagoa, hau behar bada poparian hartzeko egokiagoa izan daiteke. Ezagunagoa, beti-betikoagoa, ipar-mendebaldetik sartzen den olatu hori, eta gero badian zabaltzen dena. Hutsaren urrengoa, baina aprobetxatzeko modukoa bai. Hori atzoko entrenamentuetan garbi ikusi genuen. 16. edizioa dugu, aurtengoa emakumeentzat, eta kontsolazio txanda azteko, minuturen bat, epaileak badakizue, zuzen eta zorrotz ordutegiari dagokionez ere, gu ere prest, eta gogora dezagun, egun bakarreko marka, 10 minutu eta 11 segundotan dagoela, eta 2 egunetakoa 21 minutu eta 5 segundo. Biak Donostia Arraun Lagunakek lorturikoak 2021an, oain dela 2 urte, Etxaberen taldeak irabazitako urte horretan. Ez dut baztertzen, Mikel, giro honekin, orain une honetan esango nuke, marka giroa dagoela. Epailek agindua eman diete, deia egin dute, bien bitartean ikusi zaleak, batipat portualdean, akuariun inguruan, Urgul mendian ere bai batzuk noski, uartera joan da hor arkaitzetan kokatuta ere badaude beste batzuk. Beste nobedatako bat, esia. Beste esi bat, portua esituten honetan, hor palitzak paseta gero, nola jarri duten,
beste, pulla ez beteriko zera bat. Bai, ohitura bazuten, igerizale askok eta igerian joan, bertatik ikusi, eta bar, egin ahal izango dute, baina tarte eder bat mantenduz. Uste dut, esi hori pasako balute, traineruek zigorra daukatela, horregatik ere. Ea lehen kaletik Zumaia, horixe da falta zaiguna, bigarrenean Kaiku prest dago, Ibaike hirugarrengoan ere bai, laugarrenean Hondarribiarrak ere pronto, eta orantxe sartzen ari dira lehen kaletik Telmo Deunontziko emakumeak. Hor dituzue. Inolako arazorik gabe, estatxak hartuta, lau patroiak, orantxe azkena Miren Garmendia izan da. Piraguazale batzuk ere bai, egia esan badiaren itxura aparta da. Zoragarria, Mikel. Eta ontziak ere, zintzo, hemen hor izaten da joera bat, lehenbiziko kalera sartzeko. Semaforoa, hor bekaldean duzu lehiatilean. Ontziak prest. Gorri! Demora asko Gorri. Normalian baino gehiago. Ea ba. Zerbait bada, parte honeko ez dena. Bai. Denak abantean. Tentsio gunea, kirolarientzat. Zer du semaforo horrek? Semaforoak ez du izango gauza hondirik. Semaforoari agindu eman bardionak agian bai. Garaia da. Denak abantean begira. Lau arraun elkarteak prest. Bai! Horentxe. Hasi da, Jaun Andreok. Bigarren jardunaldia eta hemen da kontsolazio txan. Guztira, Iluze eta Ziaboga batean, 2000 eta 78 metro. Hau da, Euskotren Ligan, erabilitako ibilbidea. Horreita pala da, Zumaiak, horreita 6 Hondarribia, oso bizi. Minutu erdi bat, bizi hasi behar da Ibon. Hondarribiak esan nahi nuke, bere ezaguarritakoa da, erritmoa ez duela gehiagi altxatzen, hori egintzaik egigarria, horregatik izan dut, berroita zipala da. Eta anemometroaren egigarria baita ere, Bai, aizerik ez. Une honetan uste dut, markagiroa dagoela. Zumaia, Kaiku eta Ibaika estropadaren buru hartu nahian, segundutxo bat atzetik Hondarribia, Ibaika ere baten du hor pixka bat atzeratzeko sorian dela, baina hor dira. 10 minutua bete da. Hoita mazazki pala da terdi. Zumaia, dagoeneko, arraunketa, luzatuta hobeto esan da, asentatu. Zen moduen ontzia. Gogo biziz, gogoratu, garai bateko ontzia 2013an hemen nagusi izan zela. Eta sasoi ederra izan zen hori. Ordura arte, 2008tik 2012ra, Galiziak lortu bai zituen, bai selekzio bezala eta bai Rias Baixas elkartearen izenean lehenengo 5 edizioak. Eta Euskal Herriko lehen garailea Zumaia izan zen, 2013. Bigarren kalearen bila joan da, Ola baitere, errepunpak une hori, saiesteko, begira, nabarmen. Hori egin duenerako, bigarren kalea bilatu duenerako Telmo Deunek, zerbait sumatuak izango dira. Oso orekatuta ikusten ditut, jadanik 2 minutuko lana eta segundu bateko tartean ditugu, lau arraunek arte. Pasaden astean ateratzeko oso onak ziren, lehenbiziko bikalea. Gaur ura gora dela geixiago gustako zaio. Eta errepunpagunea hortxe. Kaiku behar bada, itin bat bere kale barrua, baina estriburrera joan da, eta alderantziz Zumaia. Baburrera. Bai. Eta beste gainerako biak, metrorik galdu ere egin dago. Bandera, kego aizia oraindik kanpoan. Hondarribia eta Kaiku estropadaren buruan,
Anemometroak orain 3 kilometro orduko markatzen dizkigu. Kaiku aurrea, Zumaiari. Hogeita hamabost pala da Kaiku. Begira, olatuek apenas markatzen dute, arroka gazterrean. Ondarribiak ematen du branka aurretik jokatu nahi duela lehenbaile. Laugarren kaletik, Iker Cortesek prestatutako taldea. Garmendia trampaldore egota, bere-berea duen posturan. Hornola mandion, takateko arraunari, trenirua gortzeko. Vamos a ser exigentes, equipo. Horain bai, 35 pala hartu dizkio, Hondarribiari. Tracción o me falta. 1.54 de parcial. Balizaren bila, 400 metro. Eta ustekabean, Kaiku hor dabil burrukalari. Horantxe tartea zabaltzen Hondarribiarekin batera, 2 segundo, Ibaika eta Zumaiari. Horain gainera Zumaiak zabaldu egin beharko du. Baliza ondo hartzeko. Bere kalean, baina gehiago natural etorreko zaio, Kaikuri. Mikel Laurak tira egin ditu pixkat, Zumaia ez beste Kaiku, Ibaika, Hondarribia. Hor zerbait izango da. Azpiko pixkat ibiliko da. Gogoratu, gaur koefizientea, egunaren hasieran 59an, eguerditik aurrera 55 izango dela. Zer ikusirik ez, lehen jardunaldian izandakoekin, orduan 82an hasi genuen eguna, 84 gero pasatzeko. Eta Kaiku burrukalari bat ari gara ikusten. Hondarribiarekin hor lehia. Laster izango ditugu balizan, metro. Ontsi bateko tartea ia dani. Equipo, endosa boya. Orantxe eskatzen. Iraman egin ditutenak, estriborrera. Ea ba. Orain. Hemen Hondarribiarrak. Hondarribia bizua. Hortxe baliza. Oso trabez, Hondarribia. Kaiku tosta bat aurretik, maniobra hasieran. Zumaia 3. Eta Orantxe Ibaika. 5:23 hartu diote Hondarribiari. Segundo erdi bat, baina 23an baita ere Kaikuri. Zumaiak 5:25, Ibaikak 5:26. Eta maniobra ostean, Hondarribia Kaikuri bat, Zumaia 3 segundoko atzerapenarekin, Ibaika Laura. Bueno, dagoeneko gauza bat ikusi dugu hor kanpoan. Hor olatuak badirela, Begira, branka horiek. Ikusi dut, atzeko txopa, Kaikuren atzeko arrufadura hori, airean. Eta orain olatua Hondarribia, begira. Olatua bai. Han bestea. Begira olatua Hondarribia, Da, bai, oantxe poparian badute aukera. Quiero que disfrutéis sufriendo. Gozatuta sufritu, aldi berean, hori eskatu die. Baina egia da. Bai. Quieto, Egia da. vamos a encontrarnos finalian, Vital. Begira, Mikel, denak estriborrera. Kaiku eta Ibaika oso gertu, epaileak ongi tartean sartzen. Adi, Bueno, Osaltxa izan dezakegu eta. bai, Hondarribiak 2 segundo orain Kaikuri. Ibaika apalxeago, gaurko honetan. Ibaika bere kalean, ea Kaiku dabil hor nabarmen, kalez kanpo. Bueno, epaila hortxe dago, momentuz lasai, egoera hurbiletik kontrolatuta dute, bi ontzietan epaileek. Argi, Kaiku, Orantxe abisua, bandera, nire, segia baborrera. hogei itzen espadio bestea. Eta orain tubiok, palak, Aldatu du norabidea. nik gertu ikusten ditut palak, Bai. oso gertu ere. Baina norabidea titin bat zuzendu du. Ibaika orain 2 segundora. Hor gerturatzen ari dira. Segi bandera zuriarekin. Ea ba, 3 metro, oso hurbil. Eta Zumaia orain, zeraren kalean, Kaikuren kalean. Nik uste bandera beste koloreko izango dela hurrengoa, Kaiku segundo batera, Ibaika bira, Zumaia atzeraxeago bitraineru galduta jadan. Eta maniobra horretan, begira, Kaiku norabidea galdu du, eta Ibaika aurrera. Hondarribiak kanpoan hartu du, olatua.
Tarrekin dator. Ziaboga ostean, orduan aprobetxatu du aukera, eta horretxekin aurreti da. Ontzi erdi bat. Ibaikare hor, Kaiku gainditzeko aleginean, eta hurbildu eginda, Ibaika luzean atzetik aurrera dato. Kaikuk ez du atera ez erronik. 8 minutuko lana egina dute jadanik. Begira, Mikel, ia kale batean dauden laguntzia. Santa Clara uartea gainditu eta hor, buru belarri, jadanik baian. Hondarribia eta Ibaikaren artean ematen du izango dugula leia. Kaiku ontzi bateko galerarekin eta Zumaia bi trainero atzetik. Ibaika dator, oso azkar orain. Ibaika eta Hondarribiaren artean gogoratu, aurrekoan 2 segundo izan genituela, 2 segundo eta 10 egunen errenteriaren alde Hondarribiaren aurretik. 500 metro. Kaiku eta Zumaia Ete-ligako ordezkariak, gero playoffen Ibaikarekin neurtuko direnak, atzetik datoz aurretik, Hondarribia eta Ibaika. Eta sailkapenean, Ibaika eta Hondarribiaren artean, 2 segundo eta 10 eunen, Ibaikaren alde. Momentuz, ematen du, eutxi egingo liokela, sailkapen nagusiari begira, 5. postuari, baina orain ikan azken txampa falta da, txampa baino gehiago, 360 metro, eta ikusgarria da buruka, eta Kaiku amore eman gabe, Kaiku Ibaikarekin hortxe da, atzerapen handirik gabe. Dagoeneko, 40 palati gora, 3 ontzi hauek. Begira Ibaikaren branka. Zenfilazio ezberdina Ibaikak eta Hondarribia. 5. bezala. Hondarribia nola baite... Estriborraren bila. Estriborraren bila, Hondarreta aldera edo. Hondarribia orain, azken txampan sartzeko, hortxe leia bizian, 10 minutu eta 15 segundo orain. Zumaia 7 segundoko atzerapenarekin apal, 4. Kaikuk ere aldaketa hundirik espada 3. tokian amaituko du. Hondarribia eta Ibaika leia bizian. Hondarribia aurretik, orain arteko errentarik handiena berdeentzat. 5. postua berea izan daiteke, Ontzi oso bat, Hondarribiak Ibaikari. Gehiago eta gehiago eskatzen du Miren Garmendia. Hor da Hondarribia. 5. Garbi ontzi oso bat. Bai Hondarribia. Ibaika, bai Ibaika, bai Kaiku. Hemen da Zumaia, bai. Zumaia 4. denborarik onena Hondarribiak, 10 eta 45. Iragarkiak Jaun Andreok eta berehala horrezko txanda. Egunon berriz Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hau da kontsolazio txandak ekarri diguna, Hondarribiak 3 segundo eta 18 eunen Ibaikari, Kaiku 3. laura, Zumaia 6. beraz, 2 egunetako denborak batuta, Hondarribia izango litzateke momentuz, 5. Ibaikari aurrea hartuta. Aurrera Aritz Hernandez. Bai, gurekin dugu txandaren irabazle eta sailkapenean 5. tokia lortu duen patroia Miren Garmendia zorionak. Mi esker. Bai, eskatzen ari zinen, zure arraunlariei azkenan lortu duzue, zenbateraino zuen balioa 5. toki horrek? Azkenean aurreko igandian arantzatxo horrekin gatu ginean, ez? Ligan ere 5. postu egenekan, eta bagenekin gure gauzak ondoinezkeo izala gure postu. Orduan gaur horren bila jungea, asko estutu hieu, eta erantzunin dute, hasik eharki. Urte guztian zehar analisi onak egin diguzu hemen uretatikan, gaur ere eskatuko dizut azken bat. Badirudi hemen itxasorik ez dagoela, baina kanpoaldean olatu batzuk hartu dituzu, ez dakit, nola ikusten duzu gaurkoa Miren? Bai, isla eta geho bai altxatzela pixkat olatua, ez ere lautikan batea ziaboga eta gehor pixkat aprobetxatu deu, dago hemen emateu printzipioz ez daula ezer, baina bueno, txikitxo matera aprobetxatu daiteke.
Badakit askotan bustitze zaigula tokatzen, baina, bueno, norentzat ikusten duzu gaurko bandera? Ba ez dakit, printzipio bat, Tolosa da hortxe ez, da ilusuen gozian egia esan, bai talde gaztia eta lana ondo iten nahi dialako, baina, estu ongoa. Bai Arraun, bai hori, bai Donostiarra oso mai altuakin daude, así que hortxe ongo geha esperuan. Miren, zorionak eginiko demoraldiagatik ederra egin duzu eta datorren urtean ikusiko dugu elkar. Hori da, eskerrik asko, mi esker zen lanangatikan. Hor da, miren Garmendiaren poza, eta Brankas atera dio, Hondarribiak Ibaikari gaur 3 segundu terdi pasatxokoa, bueltan, eta 4 eunen bizkorrago Ibaika Hondarribia baino, baina ala eta guztiz ere, orokorrean, 2 egunetako denbora kontuan hartuta, azkenik momentuz, behin-behineko 5. tokian da Hondarribia eta 6. postuan Ibaika. Eta nahikoa gauza esan ditu, horrolatua badela bai kanpoan, handixiagoa eta gero hemen barruan. Ara? Zer Irribarre, Arraun Lagunaken? Bueno, Arraun Lagunak taldearen eskifaia ikusten ari gara, eta aipagarria da, bero, istriborren gaur kontrankean jarri duela. Eta Ane Sánchez laugarren sartu duela, Mikel. Bai, ligan hortxe bili da, hori da. Beraz, Goenagak, Udane Goenagak ez du estropari jokatuko. Hori da, Maialen Neizpuru ikusten dugu, hor 5. tosta baborrean. Beraz, urra, lehorrean geratu dena, eta alde horretatik, Patxi Frantzesek pasaren astean izan zuen, ez usteko hori edo, nola baitere Aizpurun jokatu bertuen gaur. Nabeten azkeneko estropada, gaur. Momentuz. Patroi historiko bat, Orioko emakumeen trainerua. Egira zerpegi, Mikel. Arraun Lagunakekoek, ze 2 modu ezberdin urduritasuna kudeatzeko. Zeinen konzentratuta. Erantzunkizun handia antzematen da hor Donostiarrako arraunlarien artean. Eta hemen Tolosaldea, lehen jardunaldian bizkorren ibilitako kuadrilla. Ramon Erostarberena, patroi lanetan Izaro Lestaio, eta hemen kirolariak. Eskifaiak 14koak tripulazioa mantenduta, Donostiarra bezala Tolosaldea. Ea ba. Bandera begira nola dagoen, izerik ez da bil, oraindik. 6 kilometro markatzen ditu anemometroak, baina bandera gia geldi daude ibon. Nik marka ez dut baztertzen gaur, ez dira aparte izango. 10 eta 31 esan duzu, Mikel? 10, 31 eta 62, egun bakarreko marka. 2 egunetako demorak batuta, 21, 0,5 eta 18 eunen. Bueno. Deitu dituzte. Lau traineruak, eta badoaz poliki-poliki. Helikopteroko planotik motora batzuk ikusi ditut, bulletatik barrura. Bueno, urte osoko lana, aste txarra pasata, listos ba eta eman eta eman. Horrela da, Ibon, baina kirolari bat preste egon behar da, horrelakoetarako, eta horretarako egiten da lana, dramatikoa biziko. Honetan gero behar bezalako erantzuna emateko. Dena garrantzitsua, irteran ongi kokatzea eta ongi hastea, konfidantzarekin. Arraun Lagunak lehen kaletik, 2. Orio, 3. Donostiarra, 4. Tolosaldea. Bueno, ea semaforoak orain? Bueno, momentuz keinukaria dugu. Gorritik berdea sema pasatzen duen, Gorri, bai berdea! Azkarrazko. Bai. Arraunek irtera ona, oso azkarra, 2. palaba. Bira, Arraunek, estrategia ezberdinak, hasierako txampa bakarra da, danantzat, gogorra, eman egurra. Hemen Arraun, orain zuen pantailetan. Orain eman eta eman, minutu terdian, pixkanaka, arraunketa zabaldu arte. Hemen Donostiarra. Ritmo basua guan Donostia, Hainbat eta hainbat urte, garaipenaren burruka horretan gizonezkoetan, eta orain emakumeak etorri, eta begira. Horezko txandan Donostiako 2 ontzi, eta gainera, orain dela 2 urte, Arraun Lagunak izan zen garaile. Orio eta Arraunen branka aurretik Tolosaldea ontzi bateko galera. Asko galduta Tolosaldea, Oantxe, minutu bat. Minutu bat eta 3 segunduko galera. Lehen Hondarribiari ere bai, handik, 4. kale hortatik. Nik ateratzeko ez dut maite kaleura, 4. Belarti eta. Orio eta Arraun. Dagoeneko, entzun dugu atzetik, Nerea Perez, luze eskatuz. Arraun bizi,
Tolosaldea lauko atzerapenarekin, Orio Brankas, estropadak hausten oso trebea da. Bere-berea du hori. Hori da, eta gaur ere horrela irten dira. Egurrerako pronto, minutu terdiko lana, Oriok segundu bat arraun lagunaki, 2 donostiarrari, 4 Tolosaldeari, 5 ere bai orain. Beno, orain dagoeneko rura mugitzen hasiko da, egokitu egin behar da arraunketa. Hauek guretzako dira, Akuariuneko hotxa, hori arraunlariak, bueno, gladiadoreak bezala sumatzen du hori, Eta Agirre. Tolosaldearekin nago harrituta, 5 segundu atzetik. 6 ere bai orain. Orio eta arraun buruan, Donostiarra 2 segundora. Donostiarra hortxe, Eten ez eten, soka, eten ez eten. Eta ea arraunek, bigarren kalera jo duen, hori garrantzitsua izango da, Edo kaleari eutxi dion. Ez dela metro gehiago egin beharko ditu. Orio estropada pultzera irten da Ibon. Arraun erantzuten oraingoz. Oso ongi erantzuten. Arraunen norabidea jakin beharko genuke. Bien artean, salkapen nagusirako 4 segunduko koska dago arraunen alde. Bai, begira, arraun hori da pixka bat baborrera etorri da, orain egin beharko du, Astudillo pixka bat zabaldu beharko du, kanporantz. Eta horrek, 2 minutu ziago garako eta izea, esan du. Hemen anemometroa markatzen duena, eta anemometroa katamarenean doa, haiekin batera, 5 kilometro orduko. Oso indar gutxi du aizea. Beno, Donostiarra eusten, Bai, egon kortuta daude hor tartea. Arraunean ongi pasaz, denbora emanez. Orain ziabo gara nola heldu eta maniobra nola egin. Hor dago gakoa. Arraun aurretik orain? Ez. Donostiarra eribita hori du markatzen duen. Gora bera handia izan da hor, bai. Ea iruditan. Une batetik bestera gertatu da gainera hori. Bai. Nola egin duen hanka hor. Bai. Hanka aire egin du. Dida batean izan da. Akuariunetik kanpora. Donostiarra bera ere Orioren aurretik. Bai. Zerbe gertatu ote da hor? Haze kolpea eman duen arraune. Eraman egin ditu, Oriore eraman egin du pixka bat estriborrera. Tolosaldea erorita 9 segundoko atzerapenarekin. Ba begira, minutu bat falta zela hor, kanpoko balizarako gora bera izan dugu. Orio bapatean, orain atzera 4 segundoko koska dago, arraun lagunak entzat itzugarrizko itxura hartu du gaurko lehian. Ziaboga behar du orain arraun lagunak. Untzi bateko errentarekin, Juan Mari Etxabek prestatutako eskifaia. Hor Donostiarra, Rufo Urtiz berearen emakumea. Aiora Belartitak prestatu du, Ziaboga, Ja. Segurutik, bai, arazori gabe. Arraun ere bai. Ondarribiak aurrez, bostetan. Bai, oso itxia Oriok. Arraunek 5-5, Donostiarrak 5-10, Oriok 5-11, Tolosaldeak 5-17. Ondarribiaren aurretik Tolosaldea bera ere bai, 6 segundo, baina tarteak handia dira. Ea poparean, arraun lagunakek orain Donostiarrari 2, Oriori 4, Tolosaldea 10 segundora. Esango nuke, Miguel, une honetan, bandera arraun lagunak eta Donostiaren arteko kontua dela. Orio laura. Kontutan hartu Orio lau, gehi laura. Bakarren atzerapena. Gehi lau, alderantziz Donostiarra 2 zen, orain 3. Argi. Orio ere begira, une batez urbiltzen ari da, 2 segundura. Ea orain kaleak, Orain dikan 1200 metro falta dira. Era bai, estriborrera askatzen. Arraun lagunak Orioren kalean. Oriok orain kiltza auki dezake gauza askotarako, Nadeta Agirrek. Orain baborrera ere egiten badio, arraunek mugitu beharra dauka. Argi maniobra honi. Asko dago hemen jokoan. Bandera ardia ez dakit, Nadeta Agirrek ezote daukan.
Baborren... Laura, Orion. Ze burruka, Donostiarra poparian abila da, Bai. Une honetan, Arraun eta Orioren artean 4 segundu. Tartea badu orain Arraunek aurretik jartzeko. Baina 4 segundukin epaiak ez di utziko, Ibon. Bost daude, Orain 4-5. Argi, eta... Hala ere, tartea badago. Baina Donostiarra, nik uste dut, Arraun orain zuzenduara egin duela, Segundo bateko tartea dago. Bi Donostiarren artean ematen du erabakiko dela urtengo bandera. Arraun Lagunak eta Donostiarra segundu bakar bat aurretik. Arraun Lagunak aurrez bien artean, bada 2 segundu eskaseko altxorra. Alegia, Donostiarrak 3 segundu errekuperatu beharko lizkioke. Hori da. Pasatzen den segundo bakoitza, Arraun Lagunaken favore. Eta orain GPS-ak bira ere, une batez eraman du diferentzia. Hor Nerea Perez, hemen Astudillo. Bero eginda. Psikologikoki, indartxu ikusten ditugu Arraunekoak, Arraunean luze, begira, lehenbiziko kalera orain, bai. Nik uste dut epailea zuzendu gara egin duela. Baina Orio 6-6 segundura da orain, Orain komeni baldin zaio Astudillok egingo du mugimentua. Baina diferentzia igotzen ari da. 3 segundu Donostiarrari. Eta 600 metro. Dena Arraun Lagunaken alde. Presio handia atzetik datozen entza. Zirte osart egin behar dute. Donostiarrak batipat aukera hori ez galtzeko. Orio une honetan 7 joan zen azteko 4, 11 segundora legoke. Donostiarra bitu orain 5. Arraun badoa banderaren bila. Eta gainera begira zer egin duen. 500 metro. Baborrera jo eta ongi ateratzen ari zaio. Eta Tolosaldea 16 segundora. Harrigarria. Marka nahi du. Begira, nola etorri den Baborrera. Txikitzen ari da orain. Nagusi da Arraun Lagunak, gogoratu, Eusko Tren Liga ere irabazi zuela Orio eta Donostiarraren aurretik. Tolosaldea 4. izan zenan, eta hemen ere errenta gora doa, Donostiarrari 5, Oriori 10. 41 palada, begira Arraunketa, luze asko, 41 palada eta zeinen luze. Erabakita dago hau, Ibon, erabakita dago, garbi, Arraun Lagunaken alde. Bigarren kaletik. Orain estribor aldera, joan dira ontziak. Arraun Lagunak garaile orain sentitzen dira hor emakumeak. Hor dagoen indarra, hor dagoen barne posa. Ez da ez txantxetakoa. Posatu bestelanik ez. Eta marka argi, Marka argi. Eta besteak amiltzen, bat gozatzen, besteak amiltzen. 200 metro, miraririk ez dago hemen. Hor da Arraun Laguna. Egun bakarreko marka 10 eta 11. Bai. Ez da urruti biliko, ez da urruti biliko. Bai, marka jarri ingo dute. Hor da Arraun Laguna. Egurra eman da gainera. Goin mailako estropada egiten. Bigarren Donostiarra dator 7. Gero Orio eta Tolosaldea. Marka, garbia. Hor da. Bai, Arraun Lagunak 10 eta 23, behin-behineko denbora. Bandera Arraun Lagunak entzat. Donostiarra bigarren. Bai, Donostiarra. 7 segundo gehiago. Hemen dator orain Orio. Bai, Orio. Posa, Arraun Lagunakeko emakumen artean. Tolosa. Orantxe Tolosa, 21 segundoko atzerapenarekin. 7 segundo bigarrenari. Eta 13 Hori, Ibon. Estropada harrigarria urteko honena ez dakit ez ote duten egin. Kanpora akuariunetik aurrera egurra eta gero badian pasara. Eta markari koska, Mikel. Markari koska handia sartuta. 10 eta 23 behin-behinekoa, 8 segundoren bueltan hobetu dute, egun bakar bateko datu hori. Ikaragarria, jaun Andreok, Arraun Lagunakek lorturikoa.
oraindik denborak epaimaiak ofizialtzat eman gabe daude, baina Laizter oraintxe bertan 10:23 eta 32. Hau da, emakumeek kontxan egindako luzerik azkarrena, 10:23 eta 32, bigarren Donostiarra, 10:30 zazpira, hirugarren Orio, 10:36 Amairura, laugarren Tolosaldea, 10:54, 21 segundora, bosgarren Hondarribia, 32, gero Ibaika, Kaiku eta Zumaia. Hemen duzue. Eta bi egunetako denborak batuta, 21:01, 4 segundotan hobetu dute bi egunetako marka ere. Beraz, joan zen urtean Orio nagusi, orain dela 2 urte Arraun Lagunak garaile markak hobetu zituen, 2 urte pasa eta berriz ere. Arraun Lagunakek bandera bakarrik ez, bandera eta errekor berriak ere bai, Ibon. Bai, eta ez dut esango zur eta lur utzi nauenik aurten ere erakutsi duelako, ze gaitasun duen, baina bi kolpe gogor jo ditu, Arraun Lagunakek. Bat, Akuariunetik kanpora, eta gero badian, harrigarria, 51 paladan, eta zeinen luze bukatu duten arraunketa harrigarria, eta hortik denbora hau Mikel. Baldintzak ere onak ziren, baina horretarako dira, egun hauek, baldintzak ona direnean, aprobetsatu egin behar da. Jakin egin behar izaten da, hori ondo erabiltzen eta ondo zukutzen, ez? Eta oso ondo egin dute hori Arraun Lagunakeko kirolariek. Eta benetan txapelak kendu behar dugu une honetan, emakume hauek egin duten lana ikusita. Ez da triste izango Juan Mari Etxabe, iruditzen zaitor bere ontziarekin hurbiltzen edo izango dela. Eta begira bere kirolarien poza. Beste aldean ara, Donostiarrak eta Rufo, txamponaren beste aldea. Estropada nahiko ona eginda, Donostiarra ere bai, baina egia esan, normalean emakumeen estropadetan izaten diren tarteak gaur zabaldu egin dituzte, haunditu egin dituzte, Ibon. Lankideok, aurrera aritz. Bai, normalean bat izaten dugu, baina gaurkoan merezi zuen bi Arraun Lagunaken bigarren bandera, lehen patroiarentzako, Andrea, ez dakit, hemen oso lasaia zirudien guztia, kanpoan nola ikusi duzue, gaur hasi eta buka Arraun Lagunakek sekulako egin du. Ondo zeon, igual akuariuma pasata eta hola pixkat mugitzen zen, bagenekin, hor lan gehiago egin behar izan dugu, eta lasaitasunarekin eta hori jakin daia, horretaratea geha, eta ziabogan aurretikan ikusi geha, eta tira. Eta disfrutatzea. Xubane, 10:23 errekorra ezarri dezue, banderaz gain, ez dakit zer esaten dizu horrek? Lana latza jundala, entrenadorek esan digu hasieran gaur, 10:19. Gertu gehatu geha, ez geha goitikan jetxi, gogoi genekan, baina horrekorra da, berriz guk puskatu deu, da oso kontentu aspektu hortan. Liga irabazi zenuten, kontxa ere irabazi duten, bazen eukaten arantza hori ez, kontxa, COVID garaian irabazitako kontxa hori, ez dakit, gaur zer nolako jai espero duzue? Bai, nik esan dut, uste nula merezi genula hori, danak barkura igotzea, han ospatzea, eta hor disfrutatzea. Eta, berezia izango zara gaur irabaztea horregatik ze, azkenen 2021 baten bakarrik igo nintzen, eta azkenen ez da berdina. Bai, Xuane lan aipatu diguzu, negarrak ikusten dira, sufritu egiten da arraunean, batez ere neguan, eta ez denean irabazten, ez dakit, pentsatzen dut jende askoretaz gogoratuko zeratela momentu honetan. Bai, denboraldia oso gorra juntza egun, egutik hasita, aurrekorteko denboralditik asko sufrituta gentozen, da nik uste lan asko indeula, mereztako saria genekala, aurrekortenik esan Arraunak bat zortzigula, da hementxe da saria da. Gogoratu, badanataz, ilunbetaz bertan hasi nintzalako, familiaz, ama goran dauketera da ontokian daola bakit hortxe beste neon dela, indarra eman digula, da oso berezia eta oso kontentu egia esan. Eska, gorain disfrutatzea eta aupa Arraun. ¡Aupa Arraun, hostia! ¡Sana! ¡Sai, contra 20! ¡Ay, siguen cayendo! ¡Siguen cayendo! ¡Vamos! ¡Último equipo! ¡Última! ¡Hay un 3-20! ¡1! ¡2! ¡3! ¡Va! ¡1! ¡2! ¡3! ¡4! ¡5! ¡6! ¡7 que arriba! ¡8! ¡10!
Azken txampa zoragarria. Jode, eta zein edizile joan diren, Estropa bikaina, goi mailakoa. Estropa egin dute, Mikel. Begira, errekorrari 8 segundo, Jandizkiote. Estropa da, zoragarria. Atera bertzen egunean, atera dute. Eta bi egunetako marka ere, haientza da 4 segundotan hobetu dute, 21-0 eta 14. Hori posa, hori zoriontasuna, eta egia esan oroar, azpimarratuko nuke, maila izan dugula hemen, bigarren donostiarra, lana eginda, estropada polita eginda, horiok uartera arte brankaz errenta hartu du eta dominatu egin du lehia, baina gero ja nasiagotan edo hor kanpokaldean zerbe gertatu da eta bapatean minutu erdi batean, guanka lagunak zuloa izan dute eta hortxe erabaki da lehia noski gero maniobra nahiko egokiak ikusi ditugu eta bueltako luzean arraulagunakek asmatu egin du bere lehen kaletik, gero bigarren asmatu eta egoera kritiko bat pasatu, alegia, Orion kalean zen, Donostiarra aurretik zetorren, eta hor iruditu zait, seguruti joir nahi izan duela, baborrari heldu, Orio estriborrera zabaldu da, eta gero badian, Mikel, txikitu egin du. Egira Zapiarroxarekin, Lorea Etxabe, San Juan darra, eta hor da, Juan Mari Etxabe ere, bere ontzian joan da, haze nolako posa, hor da, goazen gozatzera dio Etxabe. Egia esan demoraldi haundi egin dute, batzutan ezin iztekoa gertatzen da, ez? Duela 2 urte Garaile, Liga eta Kontxare irabazi, urrengo demoraldian, bate daki zergaitik, ezin asmatu eta Oriok lege honez eta garbi oso ondo irabazi zuen, eta aurten berriz arraunlagunak piztu aldian. Kirol askotan ikusten, Mikel, taldeak mantendu eta ezin errendimendurik atera, eta zerak arraunlagunaki hori gertatu zitzaion, eta begira, bigarren Kontxa eta Liga eta zorionak. Aurrera, Eritz, Nadet Agirrerekin. Bai, gaur, pentsatzen dut beste egoera baten agur esatea politago izango zela Nadet, baina ez dakit. Zer sentsazioarekin amaitu duzu gaurko estropada? Kanpoak hor jungea, baina egia da paren denbora guztien, da gero ja buelta mandakon ja pixkanaka denbora ateratzen zuenen buruak lan asko iteu, egia da, zaiatu gala eusten, baino errez jundia arraunlaguneko, lehenengo kale hontatikan, eta, guk aldeuna heldu jo, Donostiai zaiatu geha pixkat, paria hartzen, baino horiek aldein indigu, eta, ja gero behin postu hortan ginala, behintzat tolosai aberlau bat ez egen eskilon, behintzat 3. postuak ingeditzeko. Aipatu diazu lehenengotikan galdera hau ez egiteko, baina egin beharra nago. 15 urte okerez banago Orioko traineruan, gaur agur esaten duzu, ez dakit, zer sentsazio, badakit, errez ez dela momentua, hor besarkatzen ikusi, zure arraunlaria besarkatzen ikusi zaitugu, berezi izan da gaurko ere. Bai, urtia gogorra junda, eta egia da, ja banekila usteko momentua iritsiko zala, eta egia da, udara disfrutatu, momentu bakoitza banekin azkena izango zala, eta hori disfrutatzen saiatu nahi, eta gaurkoare, hobeto izango zen banderakin, baina ez da posible izan, hasi que, holaxe, hola aspatuko deu, eta guain, fizioakin da, gero, bazkaia erbatekin eta parranda erbatekin, bukaera hona mate jo. Dator urteari begira, arraunaren arra etzalda etorriko. Ez, datorren urten horre hongo naiz, beste apizio guztiakin neskai da bai mutilai animatzen. Zorionak eginiko lanagatik, benetan disfrutatu zure patrontza lanaz, eta esaten den bezala disfrutatu roain urrengo bizitza esaten dena. Eskerrik asko, zuei. Zorionak eta bezarka da handi bat Nadet Agirerentzat. Eta beste bat Tolosarrentzat. Hasieratik ikusi da. Bai, hasieratik gaur asmatu zinik. Handia dira danak. Emakumeen kirola goruz doa, emakumeen arraunketak egun ederrak ekarri dizkigu eta ekarriko dizkigunak ibon. Zalantzarik ez. Eta hau, begira, Garaileak zepoz, Mikel. Orain ez dakit hauek orain arranplatik baldaukate? Lehorreratzea? Egia zan bandera hor barruan jasoko dute. Bai, eta gero lehorrera? Erabakiko dute haiek zer egin nahi duten, eta kitu. Arraunlari dagokienez, Astudilok irabazia zuen, Xubane Uribarrenak, Jaran Milok, Eli Pescadorrek, Lorea Etxabek, Alejandra Riosek, Mar Larreak, Garasi Lasartek,
eta honek San Juanekin, Ane Sánchezek eta Aiora Belartietak egia esan bizkarrezurra mantendu. No? Baina, posgarria da baita ere, Ipar Euskal Herritik aurten etorritako emakumentzat, nolako garrantzia duen, bi dira hor, ordezkariak eta... Dezente da biltza gainera, iparraldetik, eta beste kontu da, Mikel, nadeten azkeneko estropada aipatu dugu, eta bestea, Eli Pescadorrena. Gantxe jakinera didate, beraz, beste ibilbide handia egin duen emakumea, aitzindarien garaian, gainera, lehenbiziko emakumeak hemen kontxan hasi ziren garaian, Ibaikan aurrena, eta begira, nola bukatuko duen. Ibilbide luzekoa eta erremate kainarekin. Eta lankideok, nadeten agurrari daok, nadeten agurra aipatu dugu, eta hor utxune bat geratzen da. Galdezke biri gara, Miren Garmendiari galdetu diogu, momentuz bera Hondarribian geratzen dela, Izarol Estaiori ere galdetu diogu, Tolosaldearekin, batzarren bate pendiente duela, erabakitzeko hori joan edo ez, ikusiko da datorren urtean hori horren kidaritzapean nor izango den. Hori badu, iadanik Getariako patroi bat, etxegoien, ea ba. Kai aldean Xabir Andueza. Berehala, Donostiarra trainerua hor lehorreratzen ari da. Armar Larrea, horrekalari. Eli Pescador, bera. Aurrera, Xabier. Alaitxo Larte, Donostiarrako arraunlaria, hemen irrifartxoa, negarra ez dakiz sentitzen duzun. Estropada bikaina egin duzu, pentsatzen marka egin duzu, baina bigarren. Bai, bagenek egin oso estudan gozala, lehiakorrean gozala, eta amaiera arte borrokatu dugu, eta borroka horrekin guztua. Joateko hori izan dugu aurretik, gero momentu baten arraunek alde egin du, zue bigarren kokatu zarete, eta ja ez du utzi burua, zer gertatu da hor? Ez, egia nik bueltakoan ja arraunenakan biztan, eta behaieko biak izan dira, eta alde indigute eta bandera etxea eraman dute. Noiz arte sinistu duzu posible zela edo? Ez, bukaera arte burrukan jungea, sinisti genuen aukerak zeudela eta irabazi genezakela, baina azkenien behaiek eman dute. Sentsazio daukaztu sentimendu orain, triste, xamar ikusten zaituztet, askotan ona iritsi zarete denak parrez besarkatuz, gaur, ez dakit, nahi zen duten ba. Bai, nahi genuen, eta nik uste denok nahi genuela irabazi, talde guztiek, eta azkenian kontxan emozio guztiak juntatzen dira, eta neharra poza denetik sentitzen da. Ami esker, eta utzi. Eskerrik asko zuri. Gure txaloa baitare Donostiarra Aurran Elkarteko emakumentzat, hemen dira, zalen bultzada jasotzen, arraun lagunakeko emakumeak, irabazi eta nola gainera, marka berriak ezarriz, oain dela 2 urte egin zuten bezala, bai jardunaldi bateko denbora eta bai 2 egunetakoak hobetu dituzte, eta Etxabe jaunaren ere, marka eguna da, ez? Zanbagarrana du, Mikel? Bueno, 86an, arraunlari bezala, San Juanen hasita, orduan ordezko izan zen 2 egunetan, eta urte osoan zehar klubekoa zen. Hori kontutan hartzen badugu, 11. Hori lagatzen baldin badugu, nien eitzinor jatzeko eta kentzeko, horregatik egiten dugu nabardura hau, orduan 10. 10 edo 11, baina nahi den bezala, haundien artean, hor da, bai. Juan Mari... Bizifrekin, bizifrekin. Hori da. Horentxe agintarien ontzira, hurbiltzen, denboraz ere oso justu goaz. Nahiko azkar joan dira, Bai, nahiko bizkor baina. 12 hasi behar baldin bada kontsolazio txanda. Justutxo. Hemen Tolosaldeakoak. Etxipena jota. Bai, urruti gaur, hasiratik ikusi. Bai. Etzebilela, Nik uste dut, kuarellak erantzunkizunaren zama hori kudeatzea. Gero gainera, hasieratik ikusten baldin baduzu, azkar, kuartera heldu baino lehen, ontzi bat galdu dutzula ibon, esaten duzu ezin dut, eta ez diote huelta eman egoerak. Ea moldatzen diren gora joateko, Andrea Astudillo, noski, buru delarik. Eta gero, bestia, ez da inolaz ere txantxa, nola izango da, lehenbiziko ere zutenean, COVID garaia zen, Mikel. Azte honetan iribia guztien, musukoarekin, Astudillo bera bakarrik, inguru triste askoa nino horrez,
irabazita, iruditzen zait. Gaur disfrutatuko dute zorra bazuela arraunak beste hori da. Gaur ezagutuko dute lagun artean, zale guztien artean, arraun zaleen txaloarekin bandera jasotzea eta ospatzea. Kontxako garaileak ezagutu duena. Hori da. Batzuk badira, jadanik hor arduradunen ontzira joan da. Eskifaia bere osotasunean igoko da. Eta Mikel festa eguna oraintxe hasi, egun osoko festa. Lankideo. Horlaxe, egun osoko. Ai, aurrera aritz. Bai, gurekin dugu Maider bere hau, Maider ze sentitzen da, 2008 baten irabazi zenuten, baina ez zegoen hau, COVID garaia ziren, ez da nola sentitzen zera momentu honetan. Nola sentitzen zera? Oso pozik, ez da itzik hori esatzeko bizi behar da, postasuna handi bat. Berezia da egun hori eta ekipo horiekin bizitzea da. Nork esango zuen neguan, ez? Liga eta kontxa. Ametxik onenean ere ez? Ez. Ametxitan nago orain dikan. Bueno, segi disfrutatzera. Maider bero, ibilaldi luzea arraunean, hogeita 13 urte ona heltzeko. Eta Ipar Euskal Herriko beste ordezkaria, demoraldian zehar izan da, baina gaur ez, baina zelkatze egunean, buruzari naiz, bai, Joana Alzuet. Bi ordezkari Ipar Euskal Herritik etorri eta hor Donostia arraun lagunak. Behondeiela, posten gara, hor goian denak gozatzen, saltoka, dantzan, ospatzen ikuste hau, gauza, erra daibo. Berritzen dena, urtea pasa, hamarkadak pasa, mendeak pasa, eta honexen atzetek. Azepoz, Eta kaia zalez beteta. Ezien gainetik, esango dugu, eta bela ilunen gainetik. Eta begira kirolariak, hau da kirolariaren legea. Tolosaldeakoak ere, ospatzen, txalotzen, beraien zaleekin aurrera. Bai, Zarrol Estaio hemen da gurekin, eta, bueno, oraintxe arraunlariakan, bandera bilazuek ere ospatzen. Zer hartatu da, konta iguzu? Bueno, gure arraunketa indeu, bagenekin gaur zaila zeola, horreko errepikatzia zaila dela. Guztua gehatu gaindako arraunkerakin, pena hori dakau, baina, bueno, guztua indeunakin, guztua demoraldiakin, da guztua gaude. Agian azkarregi esnatu zarete ametxe zoragarri horretatik edo? Pena hori dakau, ez daula bandera lortu baino, guk lortu dugu guria, eta zan arraunkera txukunakin disfrutatzea eta gaur lortu dugu. Bueno, orain gozatzera arraunlariekin, ni esker, zorionak. Eskerrik asko. Zaro, Estaio, demoraldi bikaina eginda. Banderarekin ikusi behar ditugu, iragarkietara joan aurretik. Horra alkate jauna! Eneko goiaren eskutik! Hor da, Donostiako bandera, 16. edizioa, emakumei dagokienez, arraun lagunakeko patroiak hartu du Andrea Astudillo. Kirolari guztiek orain hartuko dute, eta astindu pozik, momentu ikaragarria, zorionak arraun lagunak. Haze festa. Bandera, kirten luze askoarekin, astintzen lanak ematen ditu, horrek. Begira, Biarrosak. Lazarte eta Etxabe. Lorea. Juan Mari entenatzailearen alaba. Familia osoaren zat. Semea ere arraunean San Juanen. Ama ere bai. Aneli Pescador, beste historiko bat. Beste historiko bat. Lankideok. Bai, eriz, dira batean, bizko. Gurekin dugu Lore, Etxabe Lorea, ze sentitzen da, 2008 bateko horrekin ez du parekorik gaurkoak, zaiguzu, barruan duzuna. Ba berri hori kriston poxa ez, 2008 batean lortu genuen, eta urten berri lortzeak kriston zentxazia benetan, gutxik dakigu zer dan, eta oso ondo. Gainera, itarekin irabaztea. Bai, gaina horrek pixkat berez ditegu ez, azkenenetako beresi da itakin ametsak betezia, eta behar nik uste ere bai eso kontenengo ala. Ba, disfrutatu Lorea. Berdin, eskerrik asko. Zorionak, arraun lagunakeko partaide guztiei, hau da irudia,
Eta irudi egokia, iragarkientzat tartetxo bat egiteko berehala 12an gizonezkoen lehia hasiko baita. Agur terdi ikusentzuleok, Arraun Lagunak irabazi du emakumeen lehia Donostiako 16. bandera, 128. orain jokoan gizonezkoentzat eta dida batean goazen protagonistekin aurrez grabatutako elkarrizketa sortarekin. Bandera gori joa jomer bali mau, ez esango gaur itxasuangatik, hori jogatikan izango da. Bueno, estropada oso fisikoa, oso gogorra, eta esan duzu bezala badaukagu alde batean ondagerribia, zein oso arkari oso gogorra da beti, eta gaur berriz ere izango da, da esan duzu modun baldintzak jota fuego ateatzeko eta bukatzeko. Gaurko? Bueno, askotan egin dugu Arraun elkar, eta ez da asko aldatzen, azkenian talde bakoitza bere erlojupekoa egitera joaten da, eta bai, laguntzen du agian pikia mantentzeko eta, baino ez dut olako diferentziarik ikusten. Erlojupeko bat eta irabaztea. 2 minutu faltan abisatu eta geho ez baile onartzen segundu batzugatikan barrun ez egotia, penakin. Flexibilidadei bat ez duak utzi, eta baina Arrauniteko aukera dakau, mutilak demostratu nahi du uretan, kompetitiboa gehala eta estropa bat inai deu, eta horrekin, baina, pixkat minduta ez, pixkat aprobetxatu nahi nuke esateko, kontxai buruz, pixkat aitu izan duet, baina irutzei kontxa batian, arraunlaiak hemen gru bati botatzen, hor rampan da baia jarrita, nik uste xarma asko galtzen nahi dela. Azkenean, ni zorionez urte desentetan bizi izan duet hau, eta irutze zai, baiaz bestaldea familikoak hor 20 metroa behi da, ez dakit, ez? Nik uste beste erabate hau antolatzien gozala, eta bai arraunlari, bai afizioa beste intensidade batian bizitzeko aukera, lehen egitezan bezala, eta, nik uste hobeto egitea badaola, eta, pixkat, hemen aintzeuenak, zoze aldatzia baken. Iñaki Errasti eta Ondarrutarren minduta gaur itzen ematea epez kanpo minutu gutxi batzuk pasata egin dutelako goizeko 8:00, deskalifikatua denak ez du parte hartzen. Esango dugu, lehiaketaz kanpo daudela parte hartuko dute, baina haien denbora ez da kontuan hartuko. Oso erabaki gogorra, oso erabaki zorrotza, nire uste apalean malgutasun pixka bat eskatzea, horrelako kasu batean beharrezkoa iruditzen zait, Ibon. Zalantzari gabe, ezin adosago egon Iñakirekin esan dituen guztiekin, ezin adosago egon. Horrelako zorroztasunik balute, beste zenbait gauzekin. Bueno, hor da, Ondarroa barne, kontsolazio txanda, astear, baina badakizue epaileek ez dutela kontuan hartuko Ondarrutarrek eginiko lan hori. Lehen kaletik Ondarroa, bigarrenetik Abo, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Getaria. Ontzi hauen artean, lehian dago, banderaren lehian, Zierbena. Bermeok baino, 7 segundo eta 75 egunen gehiago. Egira izia, nola mugitu den, Emakumen txanda bukatu ezkero, iparreki aldetik nabarmen. Erne, eta indarrarekin. Korri berdea orain semaforoa. Honen momentuak oraintxe bertan markatzen diguna da, 7-8 kilometro orduko, baina haizearen aldaketa, albistea da, une honetan emakumeen lehia bukatu eta gero, bala aldaketa. Bueno, hor Borja Gomez, bandera irabazteko autogai bat, dagoeneko segundo bat aurretik.
Zierbenak argi dago erlojupeko lana egin beharko dula. Lehen Sagartzazuk esan du, hemen fuerte izan behartzara eta zure lana egin da mantendu, bai, baina kasu hori oso nabarmena da, Zierbenaren egoera aztertzen baldin badugu. Zierbenak badu posibilitatea, bai, baina oso zaila da, baita ere, laugarrena urruti dago, hirugarrena urrutiago, dana daude 8 segundo koskan, 8 segundoko tartean, baina hoi edana gainditzea izan beharko litzateke Zierbenaren erronka eta zaila da. Erlojupeko lanean, badakigu helburu horiek jarritari direla, Kabori 2 orain, Ondarroa 3, Getaria poster. 4 Getaria! Diferentziak askar, Ibon. Askar, bai, espero zena. Albiste txarra Zierbenarentzat da, beraien txanda bota dutenerako aizia dagoeneko mugitu dela. Eta denok espero genuen aizia aldaketa hori dagoeneko sartu dela. Konsolazio txandatik, orezko txandara, komeni zitzaion Zierbenari. Estira txarrak, minutu terdirako, keragarrizko diferentziak iruditzen zaizki. Lehen jardunaldiko denborak dituzue hor, gogoratu. Bai azkarrena, eta tarte txikian bat eta 25 Hondarribia, Donostiarra Laura, 4:19, Orio 4:80, 17, eta txanda honetan buruan den Zierbena, 7:65. Begira Zierbena nora doan, bigarren kalera, nabarmen. Nik ez dakit ziren bila, hor zera pixat, hor korrontea kontraren bila dezakete, baina Getaria ere bai, begira Mikel. Estriborrera egin dute nabarmen. Eta pasaden astean esan dezagun, Borja Aitor Lazkano joan zela patroi, eta komunikazioa galdu zuela hor 4. 5. kalean askotan galtzen da, askotan gertatzen da, estaldurari gabe geratu, eta hor komunikazio arazoak izan zituela Zierbenak. Bueno, eskifaiak aipatuta Luis Mibillar, Estriborren horranketik, bestelako aldaketarik ez da ontzi horretan. Kaneda lehorrean, Tarte harrigarriak. 6 segundo. Ana Alberto González. Equipo, cabeza arriba y vamos a rematar. 29 palabra. Ahora monta para afuera, ¿vale? Ondarroa 8, Getaria 9. Zorionez behintzat, Ondarrutaren demorak eta ere hor ditugu eta posten gara. Bai, Mikel Kaiarekin bukatzeko. Ondarroaren inguruan ez dute zerra ulertu. Zergatik zigortu den eta zigortu ezkero, gero zergatik utzi zaien, ez dute zertxu ulertu. Txistu hau oso ezaguna da jadanik arraunbutuan. Borja Gómez. Egurra, Aiatik Zierbenara etorritako patroia. Egurra. Zierbena erlojupeko zorrotza. Bueno, esan dezagun, arrauntzalek ederkideak ite. Zierbenak erakustaldia eman zuela gizonezkoen zailkatze estropadan Ibon. Bai. Begira, hau dira txapeldunen arritmotan. 29 paladan ubera pasaz, 29 paladak eta ubera pasaz. Bueno, gaurkoan ere, lehengo astean bezala, egin dugu eskaintza, entrenatzaileek gure mikrofono bat eta eramateko, lehengoan saltzamendi izatzen, gaurko honetan animatu da, baita ere, Dani Perez Zierbenakoen prestatzailea. Entzuten dugu. Oxigena, vale, oxigena. 5-6 y proa arriba, vale, que navegue ahora, Dani Perezen mesua. Alegia, arnazteko ongi orgi ulertu da, eta 5. da 6. tostako mutilei, laguntzeko aurreari luze egin, eta ontziari nabegatzen. Gehiegi itzan gabe nahi baldin bada. Aurreak gehiegi izamatzeko. Bueno, eta bide batez, ea poliki arronketa munduan hobekuntza asko egiten ari gara, teknologia aldetik eta Euskal Irrati Telebistan lan handiak hartzen eta ilusioarekin gauzak ekartzeko eta hobetzeko, emanaldien maila, entrenatzailei ere eskertzen diegu, pausu hori ematen eskaintzen diguten laguntza. Bai emakumeen prestatzaileek eta baita ere gizonezkoen prestatzaileek. Erronka berri badugu, hurrengo denboraldirako. Guztiek erantzun digute, Mikel, norroan nik ulertzen dut, bueno, nolabait ere errezelo, zedasieran bintzat zenbaitik kostatzea iruditzen zait, iza ere kontu ere badela, kabok ere baiezkoa eman digu, uste honetan, oso estriborrera eman du, 9 segundu. 9 segundu, eta aizea aldatu da, baina hor, aize oso gutxi dabil, begira. Uraren kolorea, ispilu kolorea, argi, horra aize oso gutxi dabilet. Eta estropada harrigarri honari da egiten. Hemen Antigogako ama. ¡Buena, Torri!
dakit marka girorik ere ezote dagoen horre. Orain giroa dago begira, olio putzua dirudi. Mugimendu pixka pai, baina mugimendu honek brankaz ez du kalterik egiten eta barrurantz lagundu egingo die. Oso apala itzea, 5 kilometro orduko, hane momentua markatzen diguna. Hemen Getaria. Antzematen da barruko kamararekin, Zierbenako arraunlarien, bizkarra nola botatzen duten edo beste tripulazioko jendeekin antzeman egiten da. Beste indar bat dago, kitxo hori bakarrik izan nahi dut, respeto osoarekin. Txundituta nauka, Zierbenak, 13-16 Eta ez dira edonor, Ez. Kabo Ondarroa Getari. Hori da. Ez dira edonor. Kabo eta Getaria, Euskolabel Ligan, zelkapen erdian dauden elkarteak dira, ez da? Ez da txantxetakoa, 6. posturako lehian daude. Begira aurre hori, libre, begira. Aurreko kostan oraino ateratzen duen. Hauek bandera irabazteko estropadari dire egiten. Momentuz. Mentalki horren bila atera dira. Hori da gakoa. Gero etorriko da datorrena. Cero nervios. Cero y disfruta. Ritmoa. Capa y espalda. Bi, begira. 7 metro. Garrantzitsuena da. Pala, jetxire egin gabe. Nola ari den areagotzen tarte hori, zulo hori. Eta ritmoa, Mikel, Kontxan eta dagoeneko embarkaziorik honenak ikusten ditugu, 30 jetxi gabe. Bai. Egintzait, esan duke, aukeran gehitxo ezoteen etorri estriborrera. Baina, era zer dioen, gainean doala gainera. 4 kilometro orduko aizeak. Aize oso gutxi, aizea mugitzen bada. Oso gutxi. Eta aizeak indarra hartzen badu, bigarren luzean, haien mesedetarako. Haien mesedetarako. 5 metro. 37 pala terdian, Kabo. Aurreko astean, Kabo eta Getariaren arteko burruka ikusgarria izan zen, orain Kabo Ondarroari 6, Getariari 7. Nola nahi ere, 3 txandetan ari gara ikusten 4. kaletik ateratzea kosta egiten dela. Ura beran dago, 4. ateratzeko, begira, aizea 3 kilometro orduko aizea. 4 metro balizara iristeko. Zierben aurretik, garbi. Dani Pérez entrenatzailea entzungo dugu berriz. Tito, ¿por dónde va Getaria? ¿En qué calle va Getaria? Galdezka entrenatzailea, ordezkariari. Dani Pérez berriro entzuteko modua dugun edo izango dugu gero xeago ere aukera. Bagoaz, bai! Sigue abriendo hueco. Tartea zabaltzeko esaten dio, no? Zeinen hotz, Arraunlari guztiak, bai, gizon hotza da. Esan didaten ez, beroaldia duenean ere, noski, deno bezala, petraltzen da, baina hotza da, bai. Que afloje el que quiera mirar luego, el que quiera mirar. Claro, ongi Borja. Venga, kanporantz pasaden aste baino denbora dezente gehiago. 9:20 egin zuen Hondarribiak. Orduan korrontea zen orduan, alde. Maria, gora dator. Bai, horregatik, hori izan nuen. 20 segundo izango dut, 20 segundo. Balantzatxo hor. Raul Gartzia garrau txiki hartu. Oan Getaria libratzeko ea, bai, pasa eginda. Hor, segurutik. 9:40, hor erne ibili beharra dago. Pasa, baina ziago gazkarra, hor ateratzen. 9:41 Zierbenak. Begira banderak, horrek adierazten du, nola dagoen aitzea. Kabo, Getaria libratu du, Zierbenak ongi. Kabok 9:48, 17 gehiago. Getariak 10:04, 23. Bueno, kanpoan 18 segundo, Mikel. Ea orain barrurantz. Barrutarren demora ez digute horrema. Baina, 26 segundura da.
Ondarroa, 2 eta 3, 35 palada zuluan. Horain egon kortuta Zierbena eta Kaboren arteko, Bai. Prankaz lan aparta egin du, aparta Zierbena. Karagarria. Ahora. Bueno, Ziabogan 17 zen, orain beste bi, 19. Erlojupeko lanean, Zierbena Arraun elkarteko gizonak. 2, 3, 40 palada. Bai, 40,6, 41 bat. Hauek esango dute kontxak baduela zor historiko bat haiekin, ez da, 80 egunen eta bandera joan. Bandera lege honez joan zen, Hondarribiara. Irabazi zuen ura. Lege honez, baina haintarte txikia, benetan latza izan zen egoera hori, hemen inoiz nagusitu ez den Arraun elkarte bat zentzat. Kaleari usten dio eta gero iruditzen zait behar bada, estriborrera sartuko dela Borja Gomez. Baina eusten dio Kabok, Popalean, eusten dio. Getaria ere, bada, Poparean ongi dabilen ontzia, maniobran 23 zen, orain 25. Entzun zer esan duen, gakoa, revoluzio gehiagitan eta bukatu gabe hori txarra. Eta diferentzia egon kortuta. Ea zer dioen Dani Perez entrenatzaileak. Luego en la segunda tanda seguro que sí. Cabo a 3 ya. Cabo a 3, minuto y medio de regate. Datuak ematen, diferentziak ematen. Egira zer esan duen bukatu ezina, aipatu du Borja Gomezek. Behar bada, Kabok ere maila du. Palazuelos eta begira. Kabo sasoiko dagoenean aurkari txarra da, Eta Poparian da estropada bukatzen Galiziarrak, latzak dira. Getariare oso ongi ari da eusten, Eta Ondarroa ere, orain Poparean 3 segunduko, 2-3 segundu, beste aurkariei gehiago ezin du, Zierbenak ezin du, errenta hori handitu. Arraunketa moztuta ere ikusten zen, eta Borjari entzun diogu, hor Palazuelos eta ezin puntu batekin ikusten zen. Txikitzera atera baitira. Hori da, Danik zer esan dien, kateatu egin direla. Zer den Mikel askotan Ziabog ez baita maniobra bera baizik eta eten egiten du erritmoa eta arraunketa. Hori da. Eta askotan gero ez da hartzen hori. Hasi berriz, Claro, hasi berriz. 10. minutuan. Zierbena eta Getaria, tartean Cabo da Cruz. Ari da, tartea zabaltzen, baina oso poliki-poliki. Orain ia 4 segundo luze honetan Zierbenak Cabo hori. Jo, nik uste dut bukaeran baietz, gaitasun fisiko hori aterako dela, diferentzia hori. Getaria ere oso ongi begira, nola torri den pixka bat estriborrera, Cabo baborrera joan da, Cabo eta Getariaren arteko atzerago ibili da. Dani Perezen ganagoaz berriz. Calma, Borja, no. Todo positivo, Borja. Todo positivo, ¿vale? Pide el espeso, pide el final de espalda. Eso positiboa emateko. Karden, Egostasun, Ere mutilei. 40 bat palada, Bizkarra atzean mantentzeko. Ari da zabaltzen, Orain bai. Oraintxe ari da zabaltzen tartea. 6 segundo bai. 6 segundo. Ahora sí, Barlo. ¡Dale! ¡Ahí te marca! Hau da ikusi zuen, olatu da. ¡Atrás! ¡Espalda! ¡No fallar, vamos! ¡Dale! Erlojupeko lanean Zierbena. Iruditzen zait Mikel kanpora lertu egin direla. Bai. Mostuta arraunketa begira, nabarmen, Gizon hauek itxaropena bai, erronka handia haien buruari ere jarrita ez. Lortu behar dugu. Agian... Hala ere gura pasatzen. Bai, ari dira. Oso kuarrila indartsua baita. Hemen Kaboko gorria. Eremuaren erdia hortxe, buia nola ikusten da, hortxe zeuden emakumeen balizak. Getariak orain badu bai galera, 8 bat segundo. Zierbenak Getariari luze honetan sartutakoak. 9-10 Ondarroa, luze honetako datuak dira. Eta orain hor, Mikel Bantxa inguru horretan olatuak gehiago markatuko di, olaturik.
33 delante, equipo 23. Beste sartu irten bat egingo dugu. Zierbenako entrenatzailearen ontzira. Luego en la segunda tanda seguro que sí. Cabo a 3. Cabo a 3, minuto y medio de regate. Hasieran eman diona referentzia hori. Bai. Ziabogan kabo 17 zen, orain 23, 24. Zema segundu sartuko dizkioa. Dozena bat guztira, luze honetan. 10-12. Hori asmatzen badute. Dagoeneko Ugarte parean daude, Nik uste minutu erdirik ez dela izango. Talare, kabo hori minutu erdia, gaurko giroarekin. Zerbait. Estamos en los tiempos marcados, Ara, begira zer dion orain. De puntas adentro. Irudipena baino ez, estropada luzetxo egiten ari zaila. Baina segi egiten dute berrogei palan da ura pasaz. La tiene Raúl. Laugarren galea, orain bai, begira. De vuelta, Simón. De vuelta no. Directo. Hor da ba, Santa Clara paretik pasatzen, Zierbena, eta atzetik aurkaria. Alberto. Kabo 24, Getaria 35, Ondarroa 39. 3 minutos. 1, 2. Sigue. Silencio aquí, por favor. Valle. Prepárala. 17 minutu dagoeneko baian, denbora harrigarriak egin ikusten. Fácil. Hombre final. 660 metro. Hombre final. Hau da ikuskizun fizikoa, Begira, orantxe bertan, 9 segundo luze horretan kabori, Venga, queremos 30 metas, 1. Orain bai, baian bai. 1. Beste bat, Mikel, 27 bai. Remando, atrévete. Getariari luze honetan 13 segundo. Zierbena. Kabo nora dator, begira Kabo, olatuarekin Baborrera. Baborra bilatu du, lehenbiziko kalea bilatu du, Kabo. ¡Pimiento! ¡Una! 40 boya, vámonos. Orain lertzera. Azken 500 metrotan sartuta da Zierbena. Hor dira Galipoak. Arraunlariak non dagoen ere ez daki. Eman eta eman. ¡Sigue! ¡Ey! Va a estar muy justo, 1 y 2. ¡Entre la entrada y final! 1, 2. ¡Ahora! 3. Ahertzeko zorian mutilak. Hortxe, guera pasa ez pasa. Arroita bat, ez dira txarrak, ¡Atrás! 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 10 segundo kabori luze honetan. Aurrekoan 17, lehenengoan, trankaz. Irudipena palizatik, bigarren luzearen bigarren erdian, kosta zaiela. Último minuto. 1 minutua. Y 2. 30, ya son 30. Busca un poquito más. Ahora. Haze oinazea, Mikel, Erio batean. Segi eta segi. Alberto. Atrás. Markarik ez, baina denbora oso ona bai. Bai. Denbora ikaragarria. 19 minututik gora, oso gutxi. 3, 4, 5, 6, puede estar la bandera. Sigue. Bai. Atrás, Saku. Atrás, Simón. 1 metro. Lan harrigarria. 12 segundo luze honetan kabori, lehenengoan 17. 19 eta 10 gora, gutxi. 8. Hor da, Zierbena. Bai, Zierbena, 19 eta 13. Denbora mundiala. 19 eta 13. Joan zen astean Bermeok 19 eta 20rekin irabazi zuen. 19 eta 13 Zierbenaren denbora. Langa goian jarri du, oso goian jarri. Hori astindu haien buruari, baina posik izan behar dira, lan aparta egin behar dute. Badator Kabo! Minutu erdia azkenean, Mikel. Hemen Kabo datuz. Bai Kabo! Oita maika. Oita maika segundo. Getaria orain. Getariari 23 kanpoan. Bai Getaria. 43 Getaria. Diferentziak dira. Bai Ondarroa. Bueno, hauxe izan da jaun Andreo gogoratu Ondarroaren denborarik ez digutela hartuko epaileek. Lehiaketaz kanpo utzi dituztelako, inskripzioa, izen ematea arraunlariena eta patroiena eta bar, ez dutelako adierazitako epean, agindutako epean bete.
eta horregaitik estropadan parte hartu dute, baina lehiaketaz kanpo. Zierbenarena da datua, 19 minutu eta 13 segundo Jaun Andreok, dida batean iragarkietara goaz. Agurterdi ikusentzuleok, Kontxako 128. edizioa jokoan eta bigarren jardunaldian lehen txandan, orain azkarrena Zierbena 19 eta 13, goi mailako lehia erlojupeko lanean bigarren kabo, 31 segundora Getaria 43 gero lehiaketaz kanpo aritu da Ondarroa, goazen protagonisten bila, aurrera eritz. Gurekin dugu Borja Gómez, Zierbenako patroia ure daten hidratatzen. Bueno, Borja, primer largo muy bueno, que luego igual habéis aflojado un poquito en la segunda. No sé cómo has visto la regata de hoy. Sí, a ver, sabíamos que queríamos ir marcando esas diferencias, nos estaban dando diferencias mejores de las esperadas. Quizá hemos gastado un poquito de más por ese ansia, pero bueno, ha habido ahí un trámite malo a la vuelta donde las boyas de las chicas que no conseguíamos volver a abrir hueco. Y una vez dentro de la isla, otra vez nos hemos ido a los 30 segundos, que era lo que nos habíamos propuesto, han sido 31. Y nada, nosotros hemos hecho nuestro trabajo, hemos acabado, sí que es verdad hoy, que contentos todos, que hemos dado lo que teníamos y si da para escalar alguna posición, ojalá que suba el viento y por qué no pedir que nos podamos llevar la bandera, pero bueno, estamos súper felices de eso, de poder haber sacado nuestra remada y disfrutar. Se suele decir que a Zierbena, bueno, la Concha le debe algo, habéis marcado 19-13 hoy, no sé, ¿es un tiempo para que la Concha os devuelva esa bandera? Ojalá, ojalá. Yo prefiero no hablar de eso porque no sé si seré yo el gafe o qué, pero bueno, estamos contentos. Habíamos propuesto eso, sacar nuestro máximo, lo hemos hecho y que reme la tanda de honor, ¿no? Nos fastidió un poquito la semana pasada no poder competir hoy con ellos, pero las cosas son así. Hemos dado la cara hoy y a ver si da el resultado. Bueno, pues a ver si ahora toca esperar. Zorionak por el trabajo hecho. Y nada, esperar y a ver si tenéis suerte. Vale, muchísimas gracias. Y quería mandar un saludo a mi madre desde aquí, sea lo que sea, esta va para ella. Bueno, sondo. Gracias. Zierbenakoen patroia, Kantabriarra bera, Borja Gómez, eta goazen haizearen egoera eta aldaketa hipotetiko hori eta eragina aztertzera, Ibon. Bai, bueno, iparreki zuzenago sartzen ari da une honetan, baina honek branka zer erakusten digun, lehenbiziko bikaleak ateratzeko hobeak direla, hortik nola, horlegiz marraztu dituen, gero kolpe gogorra jasoko du, lehenbiziko kaleak eta poparean haize mota honekin, begira, lehenbiziko kaleak gurutzatuz, haizea aprobetxatuz nola etortzen den, laugarrengoak badu nola baiteko ezin egon hori. Nola nahi ere, haizea une honetan, iparreki susentxeago, iparralderago ez dela, hortxe da. Eta indarari dagokionez, orain une honetan markatzen digun anemometroak, 8 kilometro, baina... Zierben atera denean, 3. Bai, hori da. Zierben atera denean, 3. Eta prebizioen arabera, 20 bueltako ufadak ere izan daitezke. Bai, kanpoa ikusi beharko genuke. Bueno, eskifaien orkezpena, hemen saltzamen diren taldea. Pasaden igandeko, 14ko, bera, aldaketarik ez, beraz, oriotarren tripulazioan eskifaien. Bigarren kaletik Donostiarra, Igor Makazagak prestatutako taldea, patroilanetan Arkaitz Diaz. Hemen ere aldaketarik ez. Lehenbiziko aldiz, Mikel, 10 kilometroko aizea. Goiz osoan. Bizifra. Begira, ze kontzentrazio arpegia. Asko dago jokoan Donostiarrentzat. Hirugarrenetik Bermeo Urdaibai. Eta nobedade hortxe da. Abagorreko Ankekoa. Horezko txandan dagoen aldaketa bakarra. Galiziarra. Eta hiera ikaion, gaur lehorrean geratu. Hemen Bermeo Urdaibai. Momentu zerrentaren jabe den taldea. 19 eta 82 lehen jardunaldian, segundu bat eta 25 Hondarribia. Hor Gorka Aranberri. Garaipen goze galantarekin. Bai. Baita Hondarribia ere. Bai. Eta hauek ere, Mikel. Orgañanosen taldea hurbil daude. Begira, botellak ustu zai, hortxe, bateltxoan botako dituzte. Eta Istriborren
Gorostiaga, Getariara ontzier dira eta Iridoi espalda. Hori da. Aurreko astean ere bai. Hori. Laugarren kalea, gaur, beti da ateratzeko konpromiso handiko kalea, laugarren hau, eta ikusi dugu Zierbenak hirugarrenetik eta zer egin duen, Mikel, Zabaldu. 12 kilometroko aizea, une honetan. Lehenbiziko aldiz. Kanpoa ikusiko nuke nola dagoen. Zeak gora egin du, Ea ba. Deitu dituzte, lau traineruak, epaileek eta kokatzen ari dira. Lehen kaletik Orio, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Bermeo, laugarrenetik Hondarribia. Bueno, hortxe, gehiegi ez, gehiegi ez. Banderaren mugimenduan, bintzat. Baina anemometroak, bai, Mikel. Bai. 12, 12. Zierben atera denean, 3. Lagontziak hortxe dira, semaforoa ikusten duzu lehiatilea. Oraindik Keñukari. Prest daude ba. Hortxe daude ba. Gorri. Bai, berdea. Balekoa. Garbia. Ea ba. Bueno, honesen zai denok. Hori egurra hori. Egurra, no. Aldi berean, eman egin behar eta burua hotz mantendu behar. Biak batera. Urdaibaik irtera, Urdaibaik minutu erdian. 2 segundo Hondarribiari. Bai, beste biei bat eta Hondarribiari 2. Hor mugimentutxua ere bai, hor. Ea ba. Urdaibaik irtera, baina espezialetakoa, Bai, baina Zierbena baino bat motelago. Aizeak gora egin du nabarmen. Aizeak gora egin du nabarmen. Bai. Momentuz altuena. Goiz osoan. Hala begira, eta Mikel beste kontu bat. Urdaibaik begira zer erabaki duen. 3. Abagorrera. Hondarribiari ez utzi. Baina Zierbena 2. etorri da, Zierbena 2. etorri da. Urdaibaik esan hazigun, Entrenatzaileak Zabalak irten behartzela gogor. Eta baita irten ere. Ontzi bat. Minutu terdian 3 segundu beste 3 aurkariei. Hala ere, Zierbenak baino bat gehiago. Urteko irterarik onena. Zierbenak 3 hori Donostiarrari, 4 Hondarribiari. Urte osoan ez du ikusi horrela. 4 a todos. ¡Ey! ¡Muévate solo! Perroita bi. ¡Ay, hay herramienta! ¡Mantén! Esan dugu Zierbena erlojupeko lanean bikain aritu dela, baita Urdaibai ere, Ibon. Bueno. Hasi dira egurrean austera. Ondo egurrean ere. Ontzi bat aurkariei. Hauek almen fisikoa badute, indarran neurtu beharrari izaten da, Bai. Kudeatu egin behar da hori. Zierbena orain lehen aldiz Urdaibai baino 2 bizkorrago. Eta Zierbenak langa oso goian jarri du. Zierbenak noiz ez duen egin mailarik goreneko arraunketan. Ziabogatik urrengo luze erdian, 15. minutura. Oai mutillar! Luze bukatu! Segik bukatzen mutillar! Ona egeta! Segi ekartze! Luze, hori oso, Oita 17 pala terdi. Hor gainentzia! Aiba hoai! Burka bieratakoa da, fisikoa eta psikologikoa. Hor garbi. Asko galduta. Ontzi bat aurretik Urdaibai. Berriro esango dut, Laugarren ateratzeko beti da hemen, batez ere bantxa libratu arte, gero libratu daiteke. Olatu gainentziak. Zierbenak orain Urdaibairi 2 segundo, hor da bildantza. Urdaibaik bere txandako aurkariak jadanik kontrolpean ditu. Hor ikusten duzuena, ikusentzuleok, lehen jardunaldia, gehi 2. jardunaldia une honetan. Zierbena jadanik 2. lehiakidea litzateke Urdaibairen atzetik. 39 paladan,
Urdaibai. Orain horre puntetatik aurrera, gauzak aldatzen diren, Orio, Donostiarra, Hondarribia, erantzun beharrean daude, Urdaibairen atzetik. Alba da! Orain, alba da. Zabalak eta Gorkak erabaki garrantzitsu bat hartu behar dute. Bigarren erajun lehen Zierbena bezala, edo Hondarribia markatzen segi. Hondarribiarekin 5 segundo eder baditu. Lau Urdaibairi, Zierbenak. 3-4, tantzan hor. Errenta, 7koa zen. 7 segundo eta 75 eunen. Esan dezagun, lau hauekin, errentaren erdia, erreta izango nukela orain Bermeoko taldeak, Zierbenarekiko. Manten! Ai! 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 Rema! Rema! Ai! Ai! Aizeak kalmaldia berriro, aizeak, Kalmaldia. Aize igoera horrek, lau bat minututan edo, kalte, konparaketan, Berme hori, baldintza hobeagotan joan dalako Zierbena. Erne, 5 segundu bizkorrago Zierbena, Urdaibai baino, 5 minutuko lanean. Pita! Gainentzia, gaitxarri! Oai! Atea! Beste iruren artean orain, Segundo bat, tarte txikia dago, eta Hondarribiak orain, iruditzen zait, une gozoa orain etorriko zaio. Orain laugarren kalea libratu egingo da. Sakonera gehiago kouretan sartzen den. Hori da. Hor dira berdea. 6 segundo Zierbenak Urdaibairi. Bai. Argi eta argi. Unete! Gero. 7, Mikel, barka. Bai, 7. Une honetan bandera Zierbenak. Orainik ez. Segundo, 7 eta zenba ditu. 7 eta 75. 6 minutuko lanean, 6 minutuko lanean. Guazen, salsamendiren ontzira. Irikita berriz, Ander, segi honei, Ander, Bermeokin aurreneko minutu terrin galdu du demora, baina mantentzen egin Guazen arranketak inoain. 6 minutu zeskau kanpoak amina iteko. 36 palaterdi. Kanporak amin egin behar dela. Hori ondo ari da. Hori txukun ari da. 5 segundu Urdaibeko hori, 6 Hondarribia eta Donostiarra. Hemen orain, burruka lehen txandan Zierbenak jarritako erreferentzia hori da. Erreferentzia hori nola kudeatu Bermeotarrek, Zabalak eta Gorka Aranberri patroiak. Nola kudeatu hori, hor dago gakoa. Donostiarra eta Orio artean zulo handia hor, edo bat baborrera edo beste astriborrera. ¡Hora apretar! ¡Eta bi! Dale! Bestetik txanda hontan bertan, aurkariak gogorragoak dira, noski Zierbenak berean izandakoak baina Urdaibaik ikusten baldin badu, ezin duela hautsi gehiago. Tartea hor, kanpoko uroietan mantentzen ari direla, horrek ere kalte. Begira, Hondarribia 3. etorri da, Orio lehenbizikora. Bueno, nik esango nuke dagoeneko bandera biren arteko kontu dela. Asko falta da. Bandera Bizkai aldera joango dela, une honetan esan daiteke. Hortik aurrera, ostaldera edo eskerraldera, bateraki. Atzeko hiruren gero osagai psikologikoa. Kontxan, bandera irabazera atera eta buelta oso luze egiten da. Atzetik etorri ezkera. Aizeak bera orain, 3-4. Hauts, begira, ez diola entzuten. Askotan gertatzen da horreguarren montan kalean. Hori da. Hori da baita ere, entelatzailearekin hitz egindakoa gero praktikan jartzeko garaia eta patroiak ere bere nortasun azaldu behar du. Orain ari da txandak idei tartea zabaltzen, orain bai. Bai, baina errekuperatu egin dio, segundu bat. Orain Zierbena eta Urdaibairen artean, 6. Minuto y medio de lista. Hor, aizeak bera egin du hor. Hori da. Manten! 5. Zierbena eta Urdaibairen artean. 5 segundo Galipoen alde. Gogoti jo beharko du. Bizkaiak bandera irabazteko. Ikusten dut, giltza izango dela ikustea, ze gertatzen den tartearekin, ziaboga osteko lehen metroietan. Hay que seguir remando. Guazen, salsamendiren gana. Estirar. Ander, vuelta hartu eta estriborrea, Centro de bahia bilatuko jo, Dudi gabe, Ander.
Aizia rolatuik, Ander. Buelta hartu, eta baian erdila. Donostia guztia. Baian erdila. Dudi gabe, Ander, dudi gabe. Buelta hartu, baian erdila. Donostia guztia. Jo, nahikoa esan digu. Bueno, estrategia markatzen, patroiari. Berriz 6-6 hor dago. Gero beste kontu bat, Mikel. Akatsi egiteko margenik ez du, Urdaibaik, 0. 170 metro, balizara iristeko. Bermeok txandako aurkariak, Donostiarra 9, Orio ere bai, eta Hondarribia 11. Baina, lehen txandako Zierbena 7. 9 eta 51 Zierbena kanpoan. 7 bizkorrago, berriz, Zierbena Urdaibai baino. 9 eta 51. Ziabogan 9 eta 51 Zierbena. Ea Bermeo. Zierbena ontsutzen. Ba. 9 eta 56. 5 segundoko tartea. 5 segundu terdi. Sotra bestuta Zierbena ongi. Beira Orio Zabaletik. Donostiarrak 9 eta 54. Pasatxo aukeran. Oriok 9 eta 57. 9 eta 59 Hondarribia. Gero, Urdaibaik, Hondarribia libratzeko zer egin berri izan. Erne maniobra ostean, Zierbena eta Urdaibairen arteko koska 5 segundotan da. Zierbenaren alde, baina 5. Hondarribia oso urruti dugu, txanda honetan. Momentuz ez dugu Hondarribiaren bertsiorik onena ikusi. Ez. Orain, Mikel, zein du beharrakoa nabarmen, 15. minutua bitartean. Urdaibaik Zierbenari kosk noiz egitezkotan orain egin behar. Hor egin behar dio. Orain mina. Bai, ari da. Orain. Eta orain, aizea, alde. Olatuak dator zen txiki horiek aprobetxatu, eta aize ufadak ere, zukutu beharko ditu, Bermeo. Laura jetxi da tarte. Urdaibai laugarrenera, Salsamendi entzun dugu esanez, aize aldatu dela norabidez, Estriborrera Urdaibai, Estriborrera Orio. Erne, Donostiarrare oso ondo, Urdaibairen atzetik 12. Ziabogan 13 zen. Barkatu, Zierbenarekin konparatuta, Eta Urdaibai 5, 8 segundokoa zen tartea orain, Urdaibai 4 gehiago. Urdaibai ongi ari da orain. Zierbenarekin konparaketan, 4 segundo Zierbenak Bermeori. 37 palada, Bermeoren alde gauza bat esan behar da. Demoraldi honetan gutxienez 3 aldiz ikusi dugu. Sufritzen, estuazun larrian, eta buelta ematen egoerari, gero bandera irabazteko, edota egoera larri hori salbatzeko. 3. Beste sartu irten bat, Jon Salsamendiren ontzira. Bukarai ezintze ukendu etzerre, Ander. Bukarai ezintze ukendu etzerre, Dispara atake, baina Bukarai ezerkendu gabe. Dispara atake, Bukarai ezerkendu gabe. Erne, Urdaibai, Zierbenaren gandik 3 segundora. Hor da burruka, hemen Orio. Urdaibaik txandako aurkariak urruti utzi ditu. Ea ritmoak, Ritmoa... 39 paladan. Hemen, zailkapen nagusiari begira bi egunetako demorak batuta, Urdaibai eta Zierbena garaipenaren lehian adi. Erne, orekatu du. Jandio dena. Urdaibaik jandizkio segundu horiek, bueno, GPS-a erotzen ari zaigu edo, momentu batean batera, beste batean 3. Oraindik Zierbenaren alde, 3 segundo. Gero gehiago kostako zaio, badian eta. Bai, baina, 5 segundora bukatzen badu, ederki da. 7 ia 8 errenta du. 7 eta 75 Bermeotaren alde. Atzean gerra zibilia, Atzean bai. Eta hauen artean jokoan dagoena da gaurko 3. postua. 2 egunetako demorak batuta, orain Zierbena izango litzateke 2. Urdaibiren atzetik 4, Hondarribia 17, Donostiarra 19, Orio 22. Hor daude postu dantza garrantzitsu badago. Eta Donostiarra kalea defenditu, Orioren aurren, eta egore hori Hondarribiak balia dezake. Hondarribiari da atzetik aurrera orain pixka. Donostiarra kaleari eusten dio eta...
Hor da Burruka. Burruka aurreko txandako garailea Zierbena eta orain horrezko txandan aurretik den Urdaiberen artean. 38 palada. 38 palada ongi bukatuz, baina Zierbena horren basuagon. Argi Orio eta Donostia, Horren ikan 1600 metro falta dira, 14 minutuan sartu gara. 3 segundu atzetik Zierbenarekin konparatuta Urdaibai, baina honek esan nahi du diferentzia alde duela, orain bi bakarrik. Joan zen asteko errenta hori ederkiari da kudeatzen Urdaibai. Donostiarra begira, kalea mantentzen. Nahikoa gertu da dira pala horiek. Hemen bakoitzak mugara eramango du bere alegin hori. Orio ere hortan ari da. Entzun dugu lehen, Salzamendiren agindua. Alduzun neurrian zoa zer dira. Epaileak, aldera hori. Zierbenak Urdaiberi orain 3. Bira hurbildu da, orain 3. Argi. Eta irutzen zaigu hortik aurrera. Hemendik aurrera ez da jetxi. Zierbena ez da jetxi. Hori gertu daudela horiek. Bai, oso. Ai. Orio bere kaletik Donostiarra ere bai. Orio bere kaletik, orain abisua Donostiarrari. Donostiarrari da zuzentzen. Estriborrera. Karo, orain abisu. Donostiarra estriborrera. Orain Orio bere kalearen mugan. Orio Donostiarraren kalean orain. Ai, argi. Oria. Zer egin du, Oria eta gero Urdina? Begira. Hondarribia 16ra bien bitartean, Donostiarra 17ra, Orio 18ra. Erne Urdaibai, Zierbenaren gandik segundu bakar batera. Momentu kritikoa da hau. 15 minutu terdi, Urdaibai bandera erabaki nahi du. Bermeo eta Zierbena parean. Horrek esan nahi du, errenta, aurreko asteko errenta hori, izugarrizko altxorra bihurtuko dela hemendik aurrera Bermeo tarrentza. Bermeo jarri da aurretik. Beste joera bat egiten da. Bermeo bandera eraman nahi du. Bermeo 7. aldiz irabazi nahi du hemen Donostia. Hor dago Aranberri posi. Bi egunetako demorak batuta. 11 segundo Urdaibaik Zierbenari. 16. minutuan sartuta Ibon. Diferentzia gora da. Bandera kolore urdina du. Bai. Eta begira horien aizu ufada alde gainera. Eta Hondarribia orain bigarren toki horretan kokatu da Urdaiberen atzetik. Eta honek zailkapen nagusiko brontzea ekarriko lioke ama Guadalupekoari. Epaileak hori atera dio, nik uste dut hori atera diola, ez da? Hori, gero jakin beharko du. Nahikoa lan bazuen, epaileak. Bai. Bandererekin aklaratzen. Ea ba. Enorme, Mikel. Bai, orain gozatu beste Garaile sentitzen dira bermiotarrak. Zierbenari 4. Zierbenak estropada handia du eta zailkapenean gora egitea, zen erronka noraino, bigarren tokiraino joango dira. Urdaibai 4 segundu, gehi aurreko astekoak guztira 11-12 segunduko altxorrakin dira. Bermiotarrak banderaren bila. Segur txandan. Hemen Zierbenakoak. Ikusi dute jadanik zer dagoen. Ontzia lehorrera, Ibon. Horrek dena dirazten du. Hor da Urdaibai. Urdaibarentzat Donostian lortutako 7. bandera izango da gaurkoa. Denbora ona egingo du, Bai. 19 eta 10 behera. Behar bada. Bueno, 19 eta 13 egin du Zierbenak. Orain 3 bizkorrago dator. Normalean. Donostiarra orain bai, estriborrera jo du orain. Bandera dio, bandera. Aspalditik bandera. Bermeo bidean da. Gaur ere, sufrituta, Lan eginda. Primeros 4 delante. Calleja. Grita batekin, lehen urte bezala. ¡Listos! Eta ez dutu beharrik ez gainera. Eustearekin nahikoa. ¡Andrés! ¡Ariek una 9! ¡Sale Andrés! ¡Última hora! ¡Última 20! Metro, Hondarribia bigarren izango da. Gero Donostiarra eta Orio. ¡Sale! ¡Va! ¡Suárez! ¡Va!
Eta orain gora gainera. Gozatzen ari dira. Como un cañón. Como un cañón. Zierbena bukaeran ondo, abiadura berean amaitzen, baina Urdaibai bizkorrago, lau azkarrago. 43 palada. ¡Queta! ¡Piezas! ¡Columna! Bermeora bandera. ¡Verde! ¡Andrés! ¡Sigue, campeón! Banaka, bere mutil guztiak. Aipatzen zoriontzen. Uridek eta Rizi! Hemen da Bermeo Urdaibai! Uridek eta Rizi. Bai! Urdaibai 19-0 bederatzi! 19-0 bederatzi! Karaile, horta! Azkarate aurrekalaria, horta Bermeotarren posa! Garaipen handia lortu dute, ea bigarren posturako! Minutu erdira, Mikel, txandakidea. Txandakideak urruti utzi ditu! Horta Hondarribia Donostiarra Orio, bai Hondarribia, bai Donostiarra, eta bai Orio, 28 Hondarribia, 30 Donostiarra Orio, 32. Han eginda sufrituta, Bañas Medina, baina zer akustaldia gaur ere. Psikologiko ere bai, Mikel, Bai. Fisiko ere bai nuski. Gaur ere estuazun batutik atera dira hauek. Lehen aldiz ontzi horretan sartuta, badu konfiantza, berak egindako lana, gogoko du bere entrenatzaileak. Mikel. Hau da irudia, Jaun Andreo. Aurrera eritz. Xabi handu ez aitza eskatuz. Bai, hemen daude Zierbenakoak, zaita zai egon dira, Urdas, Antepara, bueno, hortxe egon zarete leian, hasieratik, ametxera egin duzue azkenean, bigarren, ez da estropada hona egin duzu. Bai, gure txanda irabaztera atera gara, eta ea gero haizeak gora egiteko aukera bazuen denbora errekuperatzeko, eta bueno, behintzat bigarren sailkapen orokorrean, baina bueno, pena, denbora esen nahikoa 7 segundu laburtzeko Berme hori, baina posik. Joan oso azkar, oso bizkor joan zarete, ziabogan ere denborarik onena, gero tartetxo batean urrengo 2 minututan izan duzue, ez? Bai, hirugarren laurden horretan nik uste ez dugula guztiz asmatu, pixka antxietatearekin edo tarte hori zabaltza ez dugu lortu, gero egia da azken zatian baietz, baina, bueno, posik egindakoarekin gustora, así que taldea posik egoteko moduan, nahikoa, bai. Ez da gutxi, bigarren poston amaitzea Donostiako banderan, Hondarribia, Donostiarra Orioren aurretik. Bai, argi dago. Bagenekien oso zaila zegoela, helburua jardunaldia irabaztea zela, 4 segundura geratu gara, baina tira, sentsazio honekin eta posik etxera. Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko zuei. Urdas Antepara! Zierbenako gizonentzat gaur, estropada palekoa izan da, estropada hona egin dute. Bandera 10 segundora geratu zaie, horrelako aurkari baten zeran, kontra. Aurrera eritz! Gurekin duku Iñaki Goikotxea eta bero, hausia palizia, dino, egurre eman dezue gaur, Iñaki. Bai, zio gehiago. Bizitzaren ibentza dut pasan hastian, urte batzuk endut zauzela gaur, beste batzuk, gaur ezin da sanu izan. Ez dakit, psikologikamente gaur lan egin behar, ez dakit gorkak aipatzen zizuen, baina, lehen luzean Zierben aurretik zen, 7 segundu baino gehiagotan, ez dakit nola gestionatzen da hori barruan. Egiz esan ez dugu jakin ez ebez. Pasan hastin faia iban GPS-ia, baina gaur plana izan da, 12 minutzura arte, referentzirik ez emotia da gure lana itxia, azkanean buruak martxan ez eukitzeko. Eta momentu baten esan dago euren parez, edo ez daiz esan da, dale, ez da besterik, 12 arte. Zierbenako estropadan gogoratzen gara, Urdaibai etzegoen momenturik onena, momentuz banderarik zuk lasaitasun esan eskatu zen idan, eta gainera kontxan irazi eta gero elkarrizketa eskatu ere, bai. Hemen duzu, ez dakit norekin gogoratzea momentu honetan. Jente asko, egunerokotasunean nire lokuria aguantaten da benentzako, garazi, lagunak, familiza, eta lanekoak bai, eta, iesko moguan, bereziki esan ez gauzela danok, eta bezarka estu bat gure artean edo zundanentzako, bereziki zurgintzako. Ia dator urtean da, etxian dugu zen. Iñaki, disfrutatu, tokatzen da, lehengo Donostian gero pentsatzen dut etxean Bermeon, merezi dizue. Gaur askorik ez nik bizar biharra bukat, eta lanekoari prometidutzate bizar lanera zuguna zela, zeo zerren gogu. Mendikan jaiegun bat eskatuko dugu behintzat. Bai, neuna zer burun jabia, a ber, eskerrik asko, bale. Da bezarka bat Bermiotar danari, gero ikusiko aila Bermion.
Inkituta. Ai, nola, espa. Eta bero, ekitxarra bera. Eta esan du zema jo behar izan duten Mikel, Ai. Hau ez dela ona. Hau osasunarentzat ezin da izan ona. Oso txarra ere. Bai, baina orain barruan sentituko duten pos hori eta arrotasun hori eta bai, goin mailako Urdaibait ikusi dugu. Hemen bi egunetako denbora. 38 eta 30 marka Urdaibirina da, 38-0 laukoa. Zierbena bigarren, 11 segundo gehiago bi egunetako lanak batuta. 38 eta 42. Hondarribia hirugarren, ia minutu erdira. 29 eta 85. Donostiarra 34. Orio 5garren, 37. Kabo 6garren, minutu bat eta 3. Getaria 7garren, minutu bat eta 15. Mikel, hor zigorrik izango zen, ba? Bandera horia ikusi dugu. Ez digutu ezer esan, epaimaitik. Bueno. Baina epaile ikusi dugu, bandera horiarekin. Ez dakit horrek ez du eragin handirik izango, goiko lehiari begira, eta hor da datoa. Zabala ere. Iker Zabalarentzat gaurkoarekin 9. garaipena Kontxan. Gaztañazpi jauna. Bai. Hau ere, adoa, Bai, gora eta gora ere. Gora eta gora. Gorka Aranberri patroiarentzat 8. Kontxa. Aita Manuel Bakarrik aurretik, patrontzan. Bai, bat gehiago. Eta arraunlari bezala beste bat. Eta Kolungarentzat 7. 7 baita ere, asko dira, Andres Medinak, 7, ez, oie ligakoa dira. Medina 4. kontxa du, 4. kontxa. Unanuek 5. Eta Rizi Iglesiasek 6. Eta eskura dute baita ere liga, ez? Goazen garaileen azken minutu horreki. Hau da Berme Urdaibai. Aurtengo garailea Donostia. Primeros. ¡Cambia! ¡Sale! ¡Va! ¡Suárez! ¡Va! ¡Va! ¡Bien! ¡Bien! ¡Como un cañón! ¡Como un cañón! ¡Ander! ¡Dálalo! ¡Échale! ¡Ascárate! ¡Queta! ¡Piezas! ¡Colunga! ¡Unarbe! ¡Andrés! ¡Sigue, campeón! ¡Carlos! ¡Buena por tú! ¡Uri de Guetarrisi! Diego, puto sombrero, me cago en Dios. Aupa calle. ¡Fuera! Eta lehertu da, Urdaibaiko gizonen posa hor. Egundoko garaipena, zoragarria, gaur ere eman diguten erakustaldia. Sufrituta. Banaka nola animatu dituen, bukaeran, Horrela, beste zapore badu garaipenak. Bai, baina sufrimendu ona azkeneko 3 minutan. Beste batzutan pilatzen da sufrimendua eta gainera jakin ez irabaziko duzun eta burua lanean, Ona, oso ona ere bukaerako. Espero zen, Mikel barrurantz egin dute. Hau, eta iruditzen zait giroa gainera gaur Aranberrirentzako propioa zegoela. Olatu txiki inor gartzeztuen hori, zukutzen bai baitaki honek. Bai, eta gero Urdaz Anteparak ere esan duena, behar bada, hemendik ere antzeman dugu. Estropadaren 3. laurden horretan behar bada ziaboga ostean, hor ez dutela bere euneko emateko modurik izan, edo behar bada xautu egin dutela zuten indargu fila hori nolabait lehen luze oso ona egin bai du Zierbena. Estropada bere osotasunean izan da zoragarria, baina oraindik ikusten da hor Urdaibai eta Zierbenen artean badagoela, koskarri bat edo koska bat, eta hori gaur ikusi da. Eta niretzak gaur deigarria, Mikel, Urdaibairen diferentziak txandakidekin. 28 Hondarribiari, minutu erdi borobila Donostiarrari, 32 hori. Keragarria iruditzen zait. Bai horixe. Eta bide batez esan dezagun, 5. izan dela gaurkoan hori jo, 6. Kabo, 7. Getaria, 8. Hondarra, horiok 3 segundu eskas atera dizkio Kabori. Eta sailkapen orokorrean, esan dugu Urdaibai aurretik 2. Zierbena, gero Hondarribia 3. 4. Donostiarrak eta horiok elkarren artean izan duten tartea 3 segundukoa da, gero 6. Kabo, 7. Getaria, eta lehiaketa azkanpo Hondarroa gaur goizean aurrenengo orduan, izena emateko garaian inskripzio orrialde hori behar baino beranduago bidali dutelako.
Eta hemen Kaialdeko giroa, kolore hori asko, eta bermeotarrak ere, abisu berezia zuten, Zabala jaunak emandakoa. Etor zaitezte mesedez Donostiara. Hemen Gorka Aranberri. Eta hor dugu, Zabala jauna pozik, Ibon. Bueno, hausnarketaren garaia ere baduzu, hanke egin beharko duzu platora. Hori da, Mikel, Antxe Balentxita konpainiarekin, eta hauek bandera gazotzera. Hori honak, Bermeotarrek. Hauen iriparrea ikustea. Oso adierazle hona da, jaun Andreo. Bermeo handi bat ikusi dugu. Bueno, Ibon, urrengo asteburuan ligaren amaiera hori ere zamakala eta play-offa. Bermeon eta Portugaleten, eta kitxo. Bueno, ondo izan, Mikel. Segi lasai, gaurko hausnarketarekin. Eta hemen bien bitartean, hau giroa Kaialdean. Zoragarria. Esirik gabe, kirol zaleak hor elkarrekin, errespetuz. Bakoitzak bere mutilak ekarri, onartu, bezarkatu. Lehen emakumeak heldu direnean, beste horren beste ikusi dugu. Asko gustatu zaita adibidez, Tolosarrei egindiko harrera hori, ikaina izan da. Begira hor Orioko emakumeak ere bai. Lanak bukatu eta mutilen zain. Horrela izan behar da, kirol legez. Kirolaria badaki beti ezin dela irabazi eta galtzaile ona izatea oso kontu garestia da, ez da erresa. Sufritu egin da gero, dena ustu eta eman duzunean jakitea beste bat bizkorragoa izan dela, baina onartu egin behar da eta txalotu eta entrenatzen jarraitu urrengo lehiarako. Bermeok erakustaldi aparta eman du, Bermeotarrek badakite, Zierbena gaur eginiko estropada oso handia, bikaina izan dela, kontsolazio txandatik, azkenean Urdaibaik 19 minutu eta 9 segundo erabili ditu gaur, Zierbenak 4 gehiago, zehazki 3 segundo eta 88 eunen gehiago. Hondarribia 28ra, Donostiarra 30ra, eta Orio 32ra. Kabo 35era, Getaria 57. Agintarien ontzian, hortxe dira emakumeak, arraun lagunakek erakustaldi aparta eman baitu gaur emakumeen oresko txandan. Bigarren aldiz, garaipena arraun lagunakentzat. Eta orain Bermeotarrak helduko dira arduraduren ontzi horretara. Eta Donostiako alkate jaunak, Eneko Goiak, bandera emango dio Gorka Aranberri patroiari. Bermeotarrentzat, zazpigarren kontxa. Jaun Andreok, badoaz poliki gora, hortik gora zestauk 8 ditu, Iberiak 2 eta Kaikuk 6, guztira herriak 8, San Juan darrek 10, Hondarribiak 14, Donostiak ere 14, San Pedrok 15 eta Oriok 32 gizonezkoen palmaresea. Eta Urdaibai, beste dato bat ere, azken urte hauetan erakutsitako nagusitasuna izugarri izan da. 2010ean lehenengo aldiz irabazi, 2011an gero. Jarraian, Kaiku eta Hondarribia, berriz 3ko takada bat, 2014, 15 eta 16 Urdaibai. 17an itxaso sakarrarekin Orio. 18, 19 eta 20 Hondarribiak 3 jarraian. 21ean Santurtzi, Iker Zabalaren agindutara. Eta orain Zabala herrira bueltatu eta gero, azken biak berriz ere Bermeotarrentzat. Guztira, 7 aldiz nagusitu dira hemen Donostian eta nola ospatuko duten gaurkoa. Ospakizun eguna da noski eta ari dira hurbiltzen agintarien ontzira. Portu barruan da, hortxe, okana pasata, eta beste piragua sale eta arraun sale denak hortxe. Hemen dira, gaurko protagonista nagusiak, gaurko garaileak erakustaldi latza eman duten mutilak, posaren posez. Hau da momentu zoragarria eta goza dezatela. Badoa. Tokitxoa, Aitamariren parean ere, aukeratutako lekuan, sari banaketa. Honen bila, saiatu dira, nola gainera Bermeotarrak eta lortu dute bai azkenik. Azkarate aurrekalari espaldan,
Goikoetxea eta Etxaniz. Bosgarren postan Zabala eta Zubiri. Laugarrengoan Unanue eta Kolunga. Hirugarrengoan Mañas eta Medina. Kontrankean Portugues eta Iglesias. Hankekoak Diego Pérez eta Mikel Calleja. Eta patroia Gorka Aranberri Zarauztarra. Patroi aparta eta Bermeo Urdaiberekin ibilbide ederra egiten ari dena. Bueno, hauxe daba, garailen momentua, ordezkoak ere gogoratuko ditugu, patroi gaztea Aitor Gondra, arrobiko gaztea oraindik debutatu gabe, Alexander Cisnero, Folgada, Pascual, veteranoa, Fernando Ruiz, Ojeda eta Jerai Kaion. Kaion joan zen igande aranketik aritu zen, barruan izan zen, Santurtziarra. Badoaz, Bermeotarrak, agintarien ontzira, ez da txartu eta badoa lehenengoz gora, Azkarate, momentu handia, gehienek badute esperientzia, horre abaurreko hankekoak, izango duen barne posa, ez sinistekoa da, lehenengo aldia baitu. Hemen die bitartean, zegiro ederra dugun, Arrapalan, getariarrak ontziarekin gora, eta esperantza zale danak hortxe, mutilak bezarkatzen. Hauxe da hau, errekuperatu beharreko giroa, elkartasuna, arraun zaletasuna, goian arraun lagunakeko emakumeak, bigarren aldiz garaile izan ditugu, erakustaldia eman dute hauek ere estropada, handia egin dute, Donostiarra eta Orioren aurretik. Badoaz, Iker Zabalaren mutilak gora, poliki, eta bai, aurrerarit. Mikel Azkarate du gurekin, Mikel, berriro hemen goian, ez dakit, zer sentitzen da? Lasaitasun ederra gaur, ez? Gainkigun maila hona geunkanela, baina postraineru alkaren gainin onda, beti akazu urte guzti honi hau preparaten onda, gero tensioi asko, ez? Eta, estropada ederra botarau, hasieratik fuerte urtenga, eta, gero disfruta ez, porque sirven hauan hor, baina, pentsatu nivel on bat emondo gaur. Eta bero komentatu digu, aurreko astean GPS-a faiatu zuela, oraingoan referentziak ez zinutela nahi, ez dakit horrek ez dizue eragin momentu baten zierbena izan baita, banderaren lehian? Bai, baina, guk argi egon kanzin zan geure plana. Plan horrei segitzau, ezin gabili mundu guztiai begire, guk geure esku geunkan banderi irabazti, ezin janon bir bestiai begire. Eta, behin aurri hartu dugu benin, gero referentiziak eukirou, eta, geure alde bastante errez askanin, así que guztua. Pertsonalki zer suposatzen du zuretzako Kontxako bandera honek? Ja laugarrena, ez? Zinek esango estan, lehenengo kira zine banin, ez? Ez da, ederra, negu guztien ordu asko pasaten diz gimnasizun, inguru kope asko sufruten dabe, así que, eurantzako bai hau. Disfrutatu, Mikel, laugarren hau. Eskerrik asko. Zorionak, Mikel Azkarateri, eta taldekide guztiei begira zeitzura ederra duen Donostiako kaiak, hau da posa, hau da disfrutatzeko momentua. Hor da, Gorka Aranberri, banderaren bila, lehenengoz, bakoitzak jasoko du saritxo bat, eta gero dirua ere, aipatuko dizuet, 25.000 euro garaile bakoitzarentzat, bai arraulagunak entzat eta Bermeorentzat, eta arraulagunakek, lehen Gipuzkoarra izanik, beste 5.000 eta 500 euro ere bai, adegi elkarteak emandakoa. Gorka Aranberriri eman dio bandera, Eneko Goia alkate jaunak, hor da Bermeotarren patroia, bandera astintzen Gorka Aranberri, atzean taldekide guztiak, zorionak Bermeo! Bermeo Urdaibairentzat, 7. garaipena hemen Kontxan, zorionak hor ikusten ez den entrenatzailearentzat ere bai Iker Zabalarentzat, eta banaka, hor da Medina, bandera astintzen, gozatzen. Bai, Iker. Gurekin dugu Carlos Mañas. Carlos, ¿cuántos años en el remo?
¿Cuántas veces aquí incluso, no sé? Siempre es especial. Sí, es como la primera vez. Esto es al final el trabajo de todo un año y pensando en todos los objetivos, pero sobre todo esta regata es especial. Da igual cuántas veces la remes, que siempre va a ser especial. Esto además supongo que da un punch para seguir un año más, porque lo que estáis consiguiendo en Bermeo Urdaibai es muy importante. Sí, la verdad que este equipo merece todo un aplauso muy grande y mantener esto durante todos los años que se pueda, porque es un auténtico privilegio. Es un equipo humano, tanto deportivamente como en lo personal, son un 10, así que qué más decirte. Hoy habrá que pedirle un poquito más a Iker, ¿no?, para celebrarlo. Dejaremos un poquito la liga apartada y hoy se celebrará algo, ¿no? La negociación ya está hecha, ya he dicho que algo se podrá hacer. Un poco de celebración, por lo menos. No siempre se gana esta bandera. Bueno, pues Carlos, a disfrutar y Sorionak. Muchas gracias. Carlos Mañas, posposik, ibilbide luzea. Gaur gizon honek ospatuko duena. Bueno, danak, Zabala, arraunlari prestatzaile fisiko, danak hortxe banaka momentu hau ikaragarria baita, ez? Eta Mañasek esan duena, gozatu egin behar da, bizi egin behar da. Bandera hartu, bandera astindu, bideoan gorde argazkiak atera, eskaintzak egin, ez dute astuko ez hau. Pentsa, zaleak ere, danak hortxe hurbiletik. Patroi gazteare bai. Gazteak masu ederra du aldamenean. Gondrak. Masu aparta. Gorka Aranberri. Elkarrekin orain argazkiak eta eskaintzak. Eta gero festa. Festa handia. Baskaria. Klub mailako protagonista guztiak. Eta gero festetan den Bermeo herriaren harrera. Arratsaldean. Eta gozatu egin behar da. Festa hasi, badute hauek esperientzia, garaipen asko bildu dituzte, aurten gainera liga ere eskura dute, errenta ona dute Hondarribia eta Zierbenaren aurretik, eta hori hurrengo asteburuan izango da. Bien bitartean hemen kai aldean, ikusi nolako jendetza ontziak poliki lehorreratzen, eta kolore hori asko zuten jokoan, hori jotarrek gaur emakume eta gizonezkoen lehian, emakumeak saiatu dira, hurbil, Nadeta Girreri agur esateko, mutilak ere bai, Salsamendiren arraunari horiek lehian sartuta izan dira, lehen luzean, eta azkenik bi egunetako denborak batuta, 5. tokian amaitu dute. Begira zeikuspegi ederra, zeikuspegi dotorea, atzean Zurriola Hondartza, Urgul Mendiare bai, eta hemen protagonistak, arduradunen ontzian, familiartekoekin, zaleekin, guztiekin, irudiak eta jaun Andreok, bere aldetik agur bero bat guztioi, orantxe goaz gure zet berezira, estropadaren hausnarketa egiteko, Jon Valentziaga lankidearen eskutik. Ondo bizi lagunok, eta gora Tainero estropada. Bueno, bai, arratsaldeon hemendik azterketa, analizia, protagonistak festa, ospakizunak, horiek guztiak nahasian hemendik ordubietara bitarte, 3 ordu laurden luze baditugu, bain justu ere aurtengo Kontxako estropada honek eman duena aztertzeko. Eta irudi mordoska bat eskaintzeko ere bai, zuzeneko irudia duzue hau. Eta zuzeneko horretan ze ikusten da, poza ikusten da, eta bitreneru beste guztien gainik. Aurtengo garaileak, arraunlagunak, Urdaibai eta arraunlagunak elkarrekin, arraunlagunak lehenago jaso du bandera, baina behin estropada maitu ondorenean bi ontziak elkarrekin, argazki honek ere baduelako bere balioa eta bere historia noski. 2023ko txapelduna ditugu irudietan, eta, amendik aurrera, izango da zeo ospatua, Bermeo aldean eta Donostia aldean. Lehen txako, programaren hasiera Irati Larrañaga aurkeztu dugu, arraunari hoia, arratsaldeon berriz ere Irati. Ibon Gaztaniazpire etorri zaigu, kontaketa lanak egin ondorenean, eskerrik asko Ibon, eta, ongito zuri ere berriz. Zorionak, Juan Mari. Eta hori da, eta bagoaz lehenengo protagonista aurkeztera, Juan Mari Txabe, zorionak, eta
Azepotza behar duen, Juan Mari Txabe barrualde horretan. Azte estropada egin duen Arraun Lagunak, Juan Mari? Hola, iratzea rekorrakin, garaipen handi bat, uste garbila, eta oso konten egintako urte guztiko lana hemen ikusi de gaur, eta Kriston Poza kataldean gatik, gustatu ondo borrokatu dutela urtean zehar, eta merezimendu irazi dugula. 10 minutu eta 23 segundu, eta oker ez banaiz, ontzi barrutik esan digute, Juan Marik denbora gutxiago esan digu, baina ez dira urruti bili, bueno, dozen kasutan marka hor dago, oker ez banaiz 8 segundutan ondutako marka da. Bai, esan joten, salien aurrian esan joten, gaur hogei inguru milu erdu, kapazkan hogeitik jaistea, hori esan joten, eta erotu jazta. Horri inguru bete, eta esan joten aiatu gene txantxeta esan joten, bronka gaur gazki ez dugu lortu bintego, eta bueno, txantxa pixka bat. Gaur ez dago bronkari. Bueno, guazen irudi horiek ikustera, irudi horietan lehenik eta behin, Arraun Lagunek egindako estropada ikaragarria ikusi behar dugu. Ez egiten gaizki kokatuta, 18 honen atzetik Tolosaldearekin alderatuta, baina, gaur hasieratik Oriorekin batera, egia da Oriok indartsu joduela hasiera batean, baina behin akuarium pare horretan ikusi dugu Arraun Lagunakek joduela aurrera eta hortik aurrera beti ere estropada buruan eta irmo eta indartsu gainera, Juan Mari. Ni banderako lehiako, errespetu guztiekin Tolosa, baki genuen, ez? 18 dezima, behaz ondo negina, baina, badakigu zer den bandera hau, ze presio dagoen medioteki, azkenian presio dena behe gaina torko zen, ez oste hotxuak hortan borrokazia, eta pixkat banderatik pixkat kenduen itxon, eta hori jo eta bai Donostiarrez, planteamentu uste Donostia bai hori joan planteamentu izango zela hasieratik hausta estropada buru hartzea, guk eustea, eta hori izan jot, eutzi, eta gero bueltan ikusko duzien den gehiago, eta dena oso, ezan bezalata da, eta gozatzea. Irati zer esan, gaur Arraun Lagunak egin duen estropada eta gero, ez dago, esateko askorik, txapelak endu hori bai, baina hortik aurrera, ez dakit, ikaragarra izan da. Uste lehenengo gauza zoriondu, estropada txalogarri bat, txalotzeko muko estropada bat indute, hasieratik erakutsi dute ze maila duten, ez diala etorri honea goiz pasa, eta banderaren bila etorri diala. Ibon, Arraun Lagunak, kuadrilla garaile bat ikusi dugu gaur Arraunean, Bai, Juan Marik esan du nahi baldin bada, Tolosaldea ekuaziotik errespeto osoarekin atera zuela, kuadrilla gaztea zelako, eta Arraun Lagunakek zerbait baldin badu, ofizioa, nabarmena du, urte osoan zehar erakutsi du, eta nik uste dut gaur, egin behar den egunean erakutsi duela. Galdetuko nioke, iruditu zait urteko estropadarik onak asko egin dituzte, harrigarria eta 2 unetan txikitu du estropada. Akuariondi kanpora, eta gero une batean gainera, bigarren kalera joan da, Orioren kalean, Donostiarraren unerik, gozoenean, segundo bat, bira ez dakit, ikiratu goden edo ez, orduan maigainean eman du kolpea, behin betikoa badian sartu ezin fronte. Pixatu hori izan dugu, ez? Ni bueltan ezaten nuen kaliko herriko kalik hartu, behin bat kontraioak alkerren ukitzea, eta arrola ikusten azabaldin beste ekipuen proba gainetu nintzea, badakigu azkenen bai abarren sartzen zenean bandera hor dakazu, bekalien gaude izbatean, orduan dominatu nintzezu, ez? Orduan begi bizan dakazu aurrian horrek asko egiten dut aldeari, ez? Eta ni uste gaur zela kanpoak aimer genula lana, hor bikain indugula, esan jote bi aurrenko minutu guzti kale ona genula atatzeko, hor buruan hori jokin joan geha, eta hori nioan salido hortan pixka zegoeneko zegina zegoen, rebote pixka bat zegoen, hor izan genula minutuko tarte bat hor, eta berezia bogara ondo joan ginala. Eta bueltan izango zela hori, lehi iztu bat, nahi genuen hori jo urbildu, atzetik usteko albaldima genuen, oparian jarri eta hor erdira bilatu, ez difentziak kentzeko alde bateo bestea. Jomari, okarez banaiz eta lehentxako Mikel Olazabalde bon berare ibili dira izketan, 10 edo 11, zenbat ditu Jomari Txabe, galegia, bate matuzte dute suplente bezala do, baina horrek ere kontatuko du, nola dau? Ni beti ezateoz, suplente ere beti ezateoz, taldea barruan dagoela. Eta azkenean talde hon bat egiteko suplente hon da, berdetzu. 11 orduan. Badira, Jomari, badira, eta ilusio hondilekin ez, eta aurtengua ez duzengo berezi espezial denik, baina bai, taldean gatik bai, uste momentu batzutan oso momentu txarra pasatxu gula guztian zehar. Eta, minan gatik, gehien bat, zarautze irabazik genunean, ez da, eskusek eta bestekan, ondu ginen hor 5 egun ezin entrenatu ikan, zukarrakin, jendia oso gazki biliga, ezin osatu ikan, kontrarok gatorri ginen zalantza askokin, aurreko igandian zalantzan itxunek egiten, porque asko ezen rekuperatu, kobiarra junekin.
Eta bildur pixak egin torre ginen aurreko ganden. Gero egin deguzien unean, hastian zer guzi taldea berriz gorak atorri dela, txispa oso hona zakala, eta gaur zango dut neko konfiat jo itxantxa batekin, gure lan egin bat genuen oso zaila jarko genuela bestia, eta ala gertatu da, eta denbora oso hona egin gaute, eta horretik, super kontento taldeakin. Hala behar duzu gainera, Juan Mari, eta gainera, garkoarekin, denboraldia biribildu ere bai, Liga eta Kontxa. Bai, hori da ez, helburua beti gukal izan genuen, honi minipialnak jarraia bestua joan, iraiako baiatu bergenura ondo, bakigu bandera hau zer representatzioa duen arren munduan, bai ligake, eta ni uste bile lortzea, garaipen handi bat dela, eta bukaera, hola temporada bukatzea, bandera ikurri honekin, herria gaitik herriko talde bat ezanez, pixat bazertu bezala gaudelako, pero bueno, igual da, hoi aparte, despatxoko gauza dira, guk ospatu ingo dugu, eta ni uste, temporada bikaina dela. Hortxe, gero ikusten ligako irudiak ari gara ikusten, ligako ospakizunak hain justu ere, eta, hori bakarrik ez, Kontxak zureak epatu ditugu, 11 azkenerako, baina klubaren zatero oso garrantzitsua. 2008 batekoa ere, zuena izan zen, eta hau bigarrena. Baina orduko hartan, eta lehentxeago arrolari batzu dagoeneko esan dute, pandemiak eta bagenituen, honako honek brillo gehiago du. Eta beha ikusten da ez. Poza beste bat, taldean beste giru bat ikusten da. Erranplan beti izan duet ez. Erranplan sartzeko momentu treniru hori, eta ibone iratik badaki zer den, setitze den, zure familia aurreko bezarkado hori, zu izarde ditua, poza izugarra da ez. Hori ikustea, erranplan ikustea jende betia, zure banderakin, beste kolori askokin, dena txaloka, izugarra da, momentu hori bizi egin behar da, egile zan bizi egin behar da, pozatzeko da, arrolai bezala bizitut, eta asko gustatzen. Eta gara jartan ez genuen egin, eta gaur pixat ukitu guztatzeo jendeai beste modu batean eta beste garaipen bat dela. Ez da, hemendik ikusi dugu, baina 2008 bateko bandera hori ere ez ote zuen atera, edo irudipena izan da hemendik irati eta biak izan duguna, auskalo, edozen kasutan, auskalo kuadria zegin. Ni dakitela ez dago hemen, donostia. Bale, orduan ez. 2008 batekoa, esan edo edozen kasutan triste xamar joan zen. Iazko denboraldiaren Juan Mari behar bada aurtengoa baloratzeko eta aurtengoari indar gehiago emateko balio du, ezta? Alegia, iaz, auskalo eta galderak egiten dira eta batzutan erantzunak ez dira izaten. Baina, etzen behar bada, zuek amestako edo nahi zenuten denboraldia izan, eta aurten etorri da berriz ere? Hala izaten da, ni uste eta hori joke aurten gugu bezala izango zule irazteko idea, horrela urtean oso ondo irazi uzulakoz, gure aurreko urtean gertatu zen bezala. Orduan azken urtean beti izan nuen, ni uste ez genura gure mai onenetako eman, uste arlo askotan galdu eginala, eta hori jokondu itzula gauzak, aurten alderatu india, talde handia dianin, hori gertatu lehik ez, azkenean segundu gutxitan gaude, emakumetak ikusten da, pika oso handia dola, urtean zehar ikusi da, Donostiarra, Tolosa, hori jo, askotan dugea pañuelo batean, beti hor borrokan dugea gu, lortu dugu beti ondo biltzea aurrian, eta hori bai lortu dugula, eta momentu klabean ondo aiatu geha. Baina honi uste, lehen urtean temporada hono egin genula, eta klubantzako ni beti izatez, porque asko ezatetean, ez zute temporada, klubanetako bigarren temporada honena zen. Ondo egin genuen, beste bat obio zela, ordu zorion di berdela, askotan tokatzen zaizu neola beste talde bat obio, ni uste zorion di berdela, eta listo ez. Eta temporada ez aio kendu bihar, beti iraztea gustatzen dugu, talde asko gustatzen dugu iraztea, eta batek irazten du. Batek irazten du. Omari, kontaiko zu, ze plan da orain? Ze plan? Bazkari legere bat izango da, eta gaur ospatzeko eguna da. Egia, entrenadore bezala uste zoze balioko tela, prestatzeko ez dut uste, ez dut pensatzen. Hori, beste bat egin zuen. Sobre la marcha ezaten bezala, eta ez ezakit nola oain dakagun errezimintu hemen udaletxean, Bazkaia dakagula ordu biterden badake, taldeak nahi dutela egon, bazkaldu nahi dutela, arrazki atea taldearekin, ospatu, nire inguruko jendiakin, eta hortik aurrera atortzen bezala, eta ezakit, azaldian uste dela errezimintua izango dela, eta hortan gaude. Ja beste batzuk markatu dute, nik irrimu guantxe ja bukatu dut, ja beste urte bateko pesatzen ari nazea. Ja lanean, urrengo denboraldirako lanean, ja. Ibon, dotorea dau, zein bidia, Bai, berari erreparatu, ze horpegi daukan, irribarrari, baina, atzetik ze lan dagoen ere badakigu, eta esate baterako askotan azaltzen zailak diren gauzak, ezta? Hola, 2008 batean horrelako urtea egin, pasaren urtean, kuadrilan 185 bizkarrez urrari eutxi, ezin mailari eutxi. Eta urren urtean, berriro ere gora. Horratzean dago lana, eta une txarrazko, eta jende asko, eta emozio asko, eta bar. Eta gaurko egunarekin, iztanda egiten du, eta zoriontzea baino ez da geratzen. Hau batez ere irabaztunarentzat da ona,
baina arrau munduko jende guztiarentzat ere ona gai. Irati, esan dugu, arrau lagunak, gaurtengo garaila arrau lagunak izan da, bai ligan eta bai kontxan, horratzean lan asko dago, zuzeuk ere badakizu horri lan egitea zer den, eta, arrau laguna pentsatzen du noski, eta hemen ondan Juan Mari izan da, zorion du, baina ez? Bai, ala da, gaina, Juan Marikin urtaren bat elkar banatuet, berekin kontxan bat ere irabaziet, eta, bakigu zer da noi, ze poza dan, ze landa honatzen, ze gogorra dan momentu askotan, eta guain ikusten deuna da urte guztiko lan horren emaitza. Batzutan emaitzak lortzen dira, eta beste batzutan ez. Eta arraunak zerbait balin badauka txarra, lehen esan duen bezala batek bakarrik irabazten duna da, eta zentzu hortan horrek guaindik eta are gehiago zailtzen du dena, ez? Baina zorion du, Juan Mari, benetan bihotzez, eta neskak ere, bai arraun lagunak irabazi dulako, marka guztik hautsi ditulako, eta baita gainontzeko neska guztik ere ez, ikusten nahi gehalako pixkanaka urtez urte, emakumezkon maila nola handitzen nahi dan, geroz eta estuago daudela estropadak, eta nik uste benetan hemen irabazle nagusia emakumezkon arrauna dela. Ono zan da, bai jauna, eta, Juan Mari, behin hori guztia esan ondorenean, eskerrik asko, zintzu asko, etorrezara gure gana. Oker ez banaiz orain, zuzeuke oso ondo ezagutzen dituzun arraunariak datozkio gurera, eta bandera, eta guzti oker ez banaiz. Así que, Juan Mari, eskerrik asko, gozatu gaurko gunenekin, da zoriona berriz ere. Bale, dene mi eskerta. Zeitxuko aldugun bezala ospatzen, mezi duta. Hemen duzte, bertako... Badatoz hemen, eta bien bitartean Urdaibai lehorrera, Urdaibai lehorrera, horre badago indarra, horre badago albistea, hor txarigara ikusten zuzenean, Urdaibai neru irabazlea da, baditu zazpi, egoneko kontxa, Urdaibek eta hor barrualde horretan, kontxa irabaztea zer den badakiten arraunari asko daude, aurten bari dagokionez, lau dira, Aliziarra bi, Arrobikoa beste bi, horientzat lehenengo kontxa da, beste guztiek aurretik ere bazekiten, Urdaibairekin edota bestela, kontxa irabaztea zertzen, eta hortxe, ostakizunak Urdaibairentzat, berezia dudezpirik gabe, argazkiak eta halako guztiak ateratzeko unea da, eta bai Urdaibai, erosiako izango dugu, denbora, Urdaibairen aurtengo estropada erraldoi hau eta demoraldia ere ala joan da, Bermeoko ontziarentzat, horiek guztiak aztertzeko denbora izango dugu, baina bien bitartean, okerrez banaiz, baditugu protagonista berriak, eta protagonista berria bakarrik ez. Ea kamera hori, ikusi hemen atzealdean zer dugun, Irati, azeroitzapenak. Bai, Andrea... Dotorea. Erra, Andrea astintzea zijoan momentu nesan dut, heldu fuerte errepixua handia daukata, eta bai, dotorea, zorionak. Pixo eta indarra, arratsaldun bikote, zorionak. Eskerrik asko. Nork egin barrezkigu bozela maileman lanak, aiora berak edota... Marrek. Bueno, biek hori da. Lehenik eta ben eskerrik asko eta ezer baino lehen zorionak benetan estropada erraldoia bikaina egin duzuelako. Aurreko astean ez zenuten denborarik honen egin, baina hortxe zineten, eta gaur arraun egunak erakutsi du, denboraldian zehar ikusi dugun, ontzi bikain hori izan dela beste behin uretan. Uste gaur, konfiantza oso akin atea gala, ez? Aurreko asteburun pixkat dudakin bezala atea ginean, eta ni usten nabaitu zala ez, uretan. Eta gaur, lasaitasun guztiakin atea geha, eta bakigu gola etatze ganen, irabazteko gai gala, eta nik uste demostratu dugula. Oso aste politxauk irago entrenun, oso ziur ginean hau gautzako izan bizala, eta gaur urten dugu, horretxe burun eta gautzako izan da. Eta ziurtasun hori, seguridade hori, zergatik, denboraldia ala joan delako, edo astean zehar hori landu duzuelako, edo? Bai, ikusitxe temporada guzti oso ondi biligala, esan gaun dudaik, benetan batzen baginan ekipo bat moure, gutzako izango zala, eta holan izan da. Bai, ikusi dugu, eta ospakizunekin hasita, atze aldea, 2008 batekoa bai irabazi zen, baina irudi batzuek lehenago ikusi ditugu, eta aurtengoa bestelako kolorea du, Bai, azkenen, ikusi dugu rekorra indeula berriz, eta superpozik. Kondizioko bai bat zeuden, eta aprobetxatzen dugu ere, bai, jakin dugu aprobetxatzen, eta indeu, bai. Juan Mariren aginduak ondo asko bete ondorenean, ala digu bera bentsat, dena espero bestela atera dela, beti ez da ateratzen da, gaur atera da. Etxabe oso zeon, urte guztien ondo oso seguru oso ekipo potenti ginela,
eta ongoxe domekako beberaz super seguro guan, eta beran segurtasune gu sinisten jau, eta hausatea da, gure lana eta irabazi. Ikusi irudietan, nola ospatu duzuen, zuedak izuen jor baino be, baina hau etxe zuek, berehala ikusi behar dugu, laster batean ikusiko ditugu ospakizun irudi horiek, eta gainera esan dugu, halakoa beti ospatu behar direlako, eta zesanik ez aurtengo marka eta gero, eta aurtengo denboraldia eta gero, liga eta kontxa eta liga, eta irudi horiek, dida batean ikusiko ditugu, eta, dute ezpirik gabe hor ikusten da, lehenik eta behin, denboraldian zehar, egindako lan guzti horren, ordaina, eta alakoetan ere jakin behar delako, lana bai, lana egin behar denean, lana egin behar da, baina ospatu behar denean ere ospatu egin behar da. Lide batean ikusiko ditugu irudi horiek, baina, bestela esango dugu, bazkari legeren bat ere. Okazuela, nun baita jora, okerezpan naiz? Bai, garbera jungo geha, oain autobusa dakau, eta txarangak jungo geha. Eta txarangiaz bera eta bixar arte. Bixar arte, hanbeste bai, hanbeste bai. Bixarku, gaurko. Baina indari geratzea alda barrualde horretan. Oin bandera importantiena, lehorreko banderito bat. Ahots hori ez da bai, ahots aurratu da ikusten duen gorre. Bueno, horren bai, begira irudi horiek, Haze aldea, 2008 batekokin alderatuta. Hor segera ikusten. Askotan arraunean olakoak, ez ditugu ikusten, pixkanak amenera, zikara ikusten olakoak, baina Donostian batzen, bandera gozea. Hor ari gara ikusten da, gainera jora zure kasuan okerrezpan naiz, atzera begira jarrita, gaurko eguna ospatzeko bai, behin eta berez esaten ari gara, baina atzetik lan asko izaten da. Eta zure kasuan okerrezpan naiz, zu zeu izan omen zinen, klubera jo, eta arraun egina izen nuela, esan zen duena, alegia. Bai, oin dela 5 urte azaldu nintzen, arrauneko batetan, eta gehoztikan, hortxe bilinez, azkenean, Nundik edo nola etorri zen hori? Nundik edo nola edo? Ni lasarteko naiz, eta familiko batzuk bai lehenago arrauna egite zuten, eta gore bai, txikitan kontxako estropa eta etortzen nintzen, eta pila gustatzen zitzaiten. Eta beti esaten nuen, beti nahi nula kirola probatu, eta ikusi nuen momentua, aukera hoi, eta lasarteko beste neska bat zegoen ekipontan, eta behakin hitzeiten, esan nion, apuntatu nahet, eta holaxe esartu nintzen. Eta torri da saria. Bai, izan ja 5 urte oso nik esatet. Oso intensoak. Azkenen dago jendia gualdi joala 20 urte arraunian, heldi bezala, gure ekipokoa. Eta ni 5 urteetan, 2 kontxa, 2 liga, eta bai. Norekin nahi duzue gogoratu? Halako une berezi batean, beti ere izaten da baten bat gogoan, ez dakit, bat zein besteak. Nitzako Baskarin urte guztien guratu neoten dizenak. Eurak laguntzesku Baskarin egunerokotasune aurra eruten, bai ekipokuk, bai direktibakuk, teknikuk, nitzako auratiz gure apoiu eta gure familixi. Gure familia eta Asira-asiratik gure apoiaz egiten jende hortaz goaztega. Poste gara, Ibon, zer esan bikote honi? Zorionak, horrena horrek beraie badakit ondo horrelako bat irabazteko zenbat galdu behar diren, eta lehen aipatu duguna, atzetik bakoitzak daukan historia personala, hori norbera bakarri daki, zenbat uzten duen, batez ere gozatzeko, eta bai, galdetu nahi, koniekeit nahi, niri iruditzea gaur urteko estropaderik onena, oso onak egin dituzten arren, talde garaileek sendotasun erakusten duten unean agertu dira, ea, kezkatu ote zareten, buelta eman, eta hori horren gainera etorri, Donostiarra ere 2 segundora etorri da, kalea ere libre ez, bigarrena, une kritikorik bizi ote duzuen, edo erabateko konfiantza zegoen taldean, gaur zeuen eguna zela. Nik uste dut, ziabogi mondo buela, eta gu Andreas a muerte, ez dugu eukibe referentizaik hori xoaz igual burrukan ingo gendula edo ez, gu jarria gure kalin, segureu, eta Andreas zireia esaten. Hori ez da izan batatzeti, Donostiarra parin ez da izan orduan gure jarratxuro, eta ez da ondala 2 urte aukik gendun pele hori xoaz kali jokatu edo ez. Gaur oso garbixi izan da. Ziga, gurea ez dugu entzun ixe, ez da hori izan nundan. Nik uste dut horrek... Bai, zeitu natea dio uste Donostiarra pixka tarte hoi, eta justo irla sartut Andreak esan du bat Donostiarra bat atzetik. Eta derrependien esan du, 5 atzetik izan da como bale. Eta badian gozatu bestelanik ez. Geuri, geure lan egin, burua hotz, prisa baik, luze, eta geurea.
Irati, agurta horretik, bikote agurta horretik, bueno, zuk ere izango duzu, zerbait esateko gogoa, bikote honi. Bai, bueno, ni zenbait urtetan aurkari izan naizen arren, ez benetan zorion. Gogorrak altziren, gogorrak. Bai, gogorra, baitu noaino iritsi dian. Ez baino, benetan zoriondu nahi ditut, gaurko estropada gatik, aurten erakutsi duten mailagatik, indako lan guztiagatik, eta azkenen emakumezko narrauna gorengo mailaraino eramaten jarraitzeagatik, ez? Ikusi da gaur, estropada borobil bat iteaz gain, marka guztik puskatu dituztela, eta hoi benetan da niretzako txalogarria eta zoriontzeko modukoaz. Jarraitu hola, azkenen batzuk hasi ginen lan hontan eta bagoaz pixkanaka testigua pasatzen eta hoi, lan gogorra dela horreotea, bizidunak badakiz zer dan eta ez da erresa, arraun mundua ez da bat ere erresa eta neska balin bazea oraindik eta gutxigo. Eta hoxe, zorionak eta gozatu. Eskerrik asko. Bikote, eskerrik asko, bai. Eta, bueno, egun ederra pasa, eta bandera ze, menutziko duzu edo eramateko askotan edo, bueno, igo pentsatu. Dotorea, Utziko te zuten edo, baina ez ez eramateko daukat, eta eraman. Eskerrik asko, bikote, ospatu. Eskerrik asko. Bueno, gizonezko estropadak ere asko eman dut, hemen bien bitartan atzealde honetan txalangare badatorkigu, ez dakigu arrao lagunak txalanga famatu izango den, baina, bueno, badator txalanga bat, gaur Irati, Portugaldean eta Akuariunean, eta oso bestelako giroa, gaur jendetza somatu dugu hemen. Bai, lehengo iganden ez bezala, bazirudin gaur jende desente gehi hurbildu dela, eta pozgarria da, ez? Nik jarraitzet pentsatzen lehen erraztik esan digun bezala, saiatzen nahi diala, ez dakit nahi eta nahi gabe, baina nahi gabe izan edo ez, kontxai dala pixkanaka nortasuna galtzen esian kontu horrekin, etela lona beltzen gai horrekin, eta nik mendik erraztikin bati nahi dut, eta nahiko nuke lehengo kontxara itzuli, ez, arranpla jendez beteta, eta kontxak zerbait balin badauka, hori da jendeakiko daukazun hurbiltasuna. Nago, eman aldian, Iñaki Errasti, ondaro kontan atzaileak bere aserrera agertu du, eta, hortxe, Iñaki Errastiren aserraldia, eta, Iratiren iruzkina gai honen inguruan. Jo dezagun uretara, eta azkerenako, jakin bageneken Ibon edo eta pentsatzen genuen, bi tandei begira gonbarko genuela gizonezkoetan, emakumezkoetan ere izan gara, baina banderako lehia horri buruz ari gara, eta, ziermenak gaur bere agindu, eta zemaitunetan, hortxe ikusi dugu Urdaibairekin. Bai, eta gainera kontua da, ziermenak gaur eginduenak inork ez gaituela harritu, hau delako urte osoan eman duen, baina pasaden astean gogoratu dezagun, arazo bat izan zuela pinganiloarekin, patroi gazteare joan zen, eta larrutik orden duzuen, gaur ziermenarik onena agertu da, esango nuke estropadaren 3 laurdenetan, Urdaibai adina ibili delaia, baina ziaboga eman, eta hortxe 3 minutu izan ditu, goren mailatik urruti, eta hemen hori larrutik ordaintzen da. Euraldiare zerbait aldatu da, hori aprobetxatzen jakin izan du, baina gaur ziermenak maila gorena erakutsi du, eta banderarik ez, baina bigarren postuan, iruditzen zait, Dani Perezen lehenbiziko urtean, proiektuari bultzada handia emango diola. 7 segundu luze, ia 8 zegoen, baina zierbena izan da Irati, Urdaibai estuen hartu duen ontzia. Bai, genekin ez, aste honetan denen ahotan ondan talde bat izan da, baino genekin ere Urdaibaiek bere lana ondo ite bazun, inorretzala gai izango aurreiteko eta piskatolaxe izan da, ez? Azkenen zierbenak sekulako estropada egin du, borobilat benetan, baino horrez gain, sorte puntu bat ere behartzun bandera irabazia izateko. Kasu honetan, sorte hori ez da beraien alder hori, eta hola xen. Eta ez dago gainera jakiterik, behar bada esango du aurreko astean galdu zuela bandera zierbenak, baina gaur da lehenengo tandan arituta, askotan ez dela jakiten. Ez da egon, alako aldaketa hundirik ez dugu somatu Ibon, zertxua bai aipatu duzu, baina... Pixka bapai, egon da, baina geroan kanpoan ere hori eginda. Iratire egin, guztiz bat ez nator, esan duzu Irati, borobila egin duela, nire ditu zait, borobila izateko, ziabogatik atera, eta hor, unere matean, arraunketa, mostuta, galduta, borja bera, bukara gehiago eskatzen, uneren batean, 2 minututan hor joan zaiela. Ez bandera, ze Urdaibai gaur eman duen mailarekin iruditzen zait. Ia ezinezkoa dela, baina estropada oso eginagatik hor unere batean iruditzen zait galdu duela, boska puntu.
Hala ere, Ziabogan, 5 segundo aurretik Zierbena Urdaiberekin alderatuz. Eta zemaitunetan, esan dugu, GPS-aren datuetan erreparatuta benipein, bi ontziak pare-parean izan ditugula, bandera irabazteko lehia horretan, Irati. Bai, inork etzun deskartatzen ez, baina azkenen, orezko txanda horretatik kanpo gelditu zen, eta denok nahi dugu orezko txanda hortan egon, eta normalena da bandera orezko txanda hortan erortzea ez. Lehengo iganden ere ikusi genuen Urdaibaik lehenengo Ziabogan 12 segundu galdu zitula, baina horregatik ez zitula eskua jetxi eta gaur lehen aurreko igandekoa berretsi dute eta jaun eta jabe izan dira. Hain justu ere, Ibon, Zierbena berea egin duelako, baina gaur Urdaibaik ere beste horren beste. Gaur Urdaibaik ere berea egin du. Ikeragarria. Hasieratik ikusi da, Urdaibaik doai asko ditu, ikeragarriak. Eta irtera ona, ez da bere doaien nagusia. Eta gaur ikusi da, lehenbiziko referentzietatik aurrera badian, 2-3 segundo. Hirugarren kaletik behar bada, laugarrena bezain txarra ez, baina irtetzeko onena etzena. Estropada harrigarri egin du, hasieratik modu progresiboan. 5 minuturako ikusi da, Zierbena eta Bermeoren arteko kontua izango zela, eta Urdaibaik aurten niretzat doai bat erakutsi du. Unerik kritiko honetan, batetik indarra eta gaitasun fisikoa behar da, baina bestetik une txarrak datozenean talde moduan eusten jakitea. Santurtziko erakustaldia antologiko izan zen, eta gaur erean, erreferentzia txarrekin, hor eusten jakin egin behar zaio, zaldiari. Poparean txikitu egin da. Etorri da, eta nola etorri ere, eta, Urdaibaik hortxe dauka beste bat, hortxe ari gara ikusten Ziaboga, horre une kritikoetariko bat, Ibon, zuzeuke ondo esan da bezala, hor 5 segundu batzeti zen, banderako lehia horretan, oraindik ere ikusten genuen lehia bizia, Bizkaira joango zela bai, aurtengo kontxa alamaten zuen, baina, baitzulerako luze horretan Irati hor bai, hor Urdaibaik erakutsi du, aurreko astean bezala erakutsi du, badakiela lakoetan etortzen, gero gainera, gaur erreferentziarik eta ez omen dute izan, hasiera eta hainbat minututan, ez zutelako nahi, baina, asmatu dute, erreferentziarik gabeako asmatu dute, aurreko astean asmatu zuten eta gaur ere asmatu dute. Bai, badirudi aurreko asteko akats teknikoa ondo etorri zitzaiela eta gustatu zitzaiela eta gaur azkenerako baliatu dutela, ez da? Ez, baina hori, azkenen Urdaibai talde irabazle bada, eta gaur erakutsi du Jon Unanuek esan zigun gaur etziala honea goiz pasa etorriko, eta esan eta egin. Bigarren luze hori ere gara ikusten, tanda nagusioko irudia dituzue hauek, esan dugu, Urdaibaik gaur berriz ere hortzak erakusi dituela denboraldi osoan zehar bezala, horre, maniobra batzuk ere bai, norabide batzuk ere bai, Ibon, ez da erreza izan, banderarekin ikusi ditugu. Estorpada guztiak izaten dute bere, polemika ez dute izango, baina, une tentsio momentuak, eta hor ikusi da, gainera biak zigoazen, Donostia Retorio, biak kalearen mugan, ezkerrak eta graziak teknologia daukagun, eta une oro jakin izan dugu, zein zegoen bere kalean eta zein ez. Epailea horri bilida, banderekin eta nik uste dut aurrera begira horre azkartasuna, banderak kudeatzeko garaian eta eskatu bertzaiela. Zorionez, istilu larrerik gabe, pasa da, normaltzen ari gara horrelako egoerak ere natural hartzen estropadetan, Donostiarra eta Orioren arteko abezera. Urdaibai eta Arraulagonak eta Urdaibai aipatu dituko dagoeneko batazen bestea hau etxe dira urtengo protagonista nagusiak eta gurekin da, Iriko Alkate jauna ere bai, Eneko Goia. Eguerdion, bai. Ongi etorri, ez da ongi etorri behar badazu guri, ez da? Azken finan ez zure etxean edo herritarren etxean gaudelako, hemen udaletxean gaudelako. Danun etxean gaude, beraz, danak ongi etorriak. Eta zorionak, biak ez, bi banderak ez, baina bandera bat Donostian geratu da. Bai, eta ja bigarren aldia da gainera, Donostian gelditzen da aspaldiko partez, eta hori zoriontzeko modukoa da. Arraundagunak ikaragarrizkoa egin du, gaurkoan ere bai, eta Donostiar traineruak orokorrean ere bai. Donostiarrak neskak bigarren gelditu dira, eta mutiletan ere, nik uste papel txukuna egiteko aukera izan dute da, eta hori zoriontzeko modukoa da. Irudi zoragarriak ikusi ditugu, zuzeu bere, portualdetik, ontziti zatoz, argazkia zein da, Eneko? Guk irudia ikusi ditugu, baina, kontaiko zuzuk, zure begi horietatik. Nik uste dut, eguraldia dagun, naiz eta bero pixka bat egiten duen, baina nik uste giro aparta daukagu dagokoan, aurreko asteburuan izandako emaitzen ondorioz, emozio asko zegoela gaurko egunerako, gauzak oso estu zeudedako, eta ikusi dugu gainera, ez? Nesketan ez hain garbi, zeren Arraundagunek hasieratik garbi utzi du zein zen nagusi, baina mutiletan hor izan dugu deia
gehiago, eta nik uste emozionantea izan da gaurko estropada. Bai, dudarik gabe, 9 ontzi zeuden, banderarako lehia horretan, eta aurreko igandearekin alderatuz, gaur beste kolore bat, jende gehiago somatu dugu hemen. Bai, nabarmen gainera, nik uste gaur jendea depo dago da hemen, eta pentsatzen dut, gaur egunean zehar indikan ere giro ederra bizitzeko aukera izango dugu da. Bueno, izaten dira, arraunak oroar eta kontxak oroar izaten diru, hainbat helduleku eta hainbat iraberare, bai, arrauna berak ere badu hori berekin, gaur ondarroa, jakin badakizun oski, seguru, utzi dutela, azkenerako geratu dela, lehiatik kanpo, lehiatu du, baina denborak ez dira kontudan hartu, eta Iñaki Errasti ondarrako antanatzaileak, bero-berotan izabe bota ditu, entzun dizago. Pixka da aprobetxatu nahi nuke esateko, kontxai buruz, pixka taitu izan duet, baina irutzait kontxa batian, arraunlaiak hemen gru bati botatzen, nor rampan da baia jarrita, nik uste xarma asko galtzen nahi dela. Azkenean, ni zorionez urte desentetan bizi izan duet hau, eta irutze zai, baiaz bestaldea familikoak 20 metroa behi da, ez dakit, ez? Nik uste beste erabate hau antolatzien gozala, eta bai arraunlari, bai afizioa beste intensidade batian bizitzeko aukera, lehen oitezan bezala, eta, nik uste hobeto egitea badaola, eta, pixkat, hemen aintzeuenak, zoze aldatzia baken. Agindu jende asko gainduko du hemen ere, baina, alkatek ere bai. Hausnarketa hori, entzun dugu egunotan, hausnarketa horren inguruan, hor, barrualde horretan, zerbait bai, hitz egin dezu edo, hitz egiteko asmotan edo? Bai, baina gauzak aldatu egin dira orokorrean, ez bakarrik Kontxako bandera honetan, baizik eta segurtasun neurriak gaur egun beste maila bat hartu dute, eta nik uste hori udergarria dela, ez? Ni ere ibilitakoa naiz paseo berrian odatu handiak zeudenean, da gaur ez da posible. Eta hori naturaltasunez udertzen dugu, ez? Nik uste hor hartutako neurriak segurtasuna bermatzeko neurriak dire da, eta alde horretatik egin beharrekoak, eta edonodare rampan harrera egiteko garailei bermatzen zaie aukera hori. Beraz, udartzen dut, batzuentzako eragozpena izatea, baina nik uste udartu behar da ere gaur egun jartzen diren segurtasun neurriak badute da izateko arrazoia, eta ez nuke jakin nahi zerbait gertatuko baditz, zeinari deporatuko dioketen ardura, edo pentsatu dezaketagian, ez? Ibon, nahiz eta neurri batean pena ematen duen, ez da? Hau pandemiarekin etorri zen. Pandemian hartu ziren orduan denok gauden, aztoratuta eta egintzena zen, taldeak hainbat lekutan aislatu, nahi baldin bada, eta neurri batean taldeak erosotasunan irabazi zuten, beroketak egiteko eta bar. Naiz eta aurretik horren kexarik etzegoen. Niri iruditzen zait, enekok erantzun du, planteatu beharrekoa behintzat bai. Niri garabiarena etzait bat ere gustatzen alegia. Arraunlari egiten baldin bada da, batez ere gaurko egunarekin, trainerua ontziratzeko eta lehorreratzeko. Eta gero, moldean, zozketa bidez, 2 traineru bakarrik egoten dira. Eta beste berezitasun bada, arran planetatenak alkarrekin egotea, iruditzen zait, buelta bat eman beharko litzaiokeela, Iñakik esan duena, badabilelako denon ahotan edo, kezka edo zer hori badagoela. Denbora badago horretarako, agurtu baino lehen, alkate jauna, harrerak eta, noiz dira, orduri baldago edo, Omar Etxabek esan du ideiarik ere ez daukat, ez dakit. Badago. Arratsaldeko 6etan konstituzioen parantzan, egingo dugu. Deialdi eginda dago, Donostiarrak eta Raul Lagunakekin bat egin nahi duenak, hortxe dauka, arratsaldean itzordua, ospatu, zuek ere, garaipen hori. Ospatzen. Eta, oso ondo, eskerrik asko, gure gara etortzailetik eta beste bat arte. Aio. Bagoaz aurrera, ordubietara bitarte hemen izango gara, eta gizonezkoen, estropadari heldu barriago jarraian, lehenago eraritu gara, eta berriz ere bete-betean orain protagonistak ere dida batean izango ditugu, eta, okerez panaiz, dida batean etorreko zaigu hemen, Irribarrea oan duela, Gorka Alanberria infuestu ere, eta Gorkarekin batera, gehiago izango dira, bien bitartean hotxe gara ikusten irudiak, indarra handiko irubia dira, ospakizuna dira, asko dagolako ospatzeko, urtea luzea izaten delako, halako egunekin danak akorratzen gara, baina horre irudietan duzuen gizon honekin, neu partean behar bada, asko ez dakoratuko jendea. Gorka Alanberri, arratsaldeon zorionak! Arratsaldeon bai, eskerrik asko. Haze estropada? Ona. Ala eskatzeu egunak, ala eskatzezun, eta nik uste lehenko iganden ira, ziginu, baino gauza negatibo gehiago ontzian, positibo baino. Gure barruako, ansiedade asko, referentzi jakite ez horrek sortu zigun estres hori, arraunen etzigun disfrutatzen utzi, erillo baten, hasi eta buka,
irabazi ginen, baino bagenikigun hori baino asko zobego baginala. Eta aste guztia hori negatibo jedanak entzen igriteu, eta nik uste lortu deula. Gaur plaza hartu deu Bermeoiko onena. Eta kontxa pilatzen hasita Gorka, 8 ere bai, oker ezpan naiz. 6 bai Urdaibairekin, hori eta Santutzirekin ere bai, zuere ari zara historia egiten, eh? Bai, aigea. Emateu, bidea jaikaztea gatera emateu, honeakoa baino. Ikusi irudietan, hortxe, zertxoek gazteagoa batzen orduan Gorka, baina oraindik ere gaztea da oso, eta... Ile geixo eginda. Bueno, burua usteak eta, baina... Bueno, bai, bikaina. Gorka egiten ari zaren ibilbidea. Esan dugu Urdaibarekin gehienak, baina hori eta Santutzirekin ere bai. Eta, bai, Gorka nun, kontxa eta garaipen urruti ez da urruti izaten beti ere, Gorka patroi denontzi horretan. Ibilbidea hor dago, Gorka, ibilbidea hor dago. Bai, eta oraindik ere bidean. Bai, ikusiko dugu. Disfrutatzen nahi geha, urte hauetan asko disfrutatzen nahi naiz, eta jo, irabazteko suerte hori ere bai badakat. Ikusi 2017ko, hau ikaragarria izan zen hori horrekin, hau ikaragarria izan zen. Bai. Ez dizut eskatuko bat, aukeratzen hasita. Baina, bueno, dela direlako bereziak. Bai. Lehenengoa, azkena, hau ez da txarra, Danak, ez. Txarrik ez dao. Ez, urte bakoitzak beak eskatzeizu, aurkaria gartzeizu nivela nunda hon, langa horre gartzeizu eta hori superatzen saiatze hori zea da, lan handi bada eta lortzezunean gaur bezala postu itezara bete iteizu eta nik 8 aldez lortu dut hemen irabaztia eta ez dakit. Erresa emateu, baino ez da. Talde hona berdezu, bi egun honak, dan aldeko behintzat suerte txarrik ez da. Nik urte askotan parte hartu dut, baino 8 irabaztea teatze hori esan nahi du, ipurdin loria esatea. Zerbait bada, gehiago izango da. Gorka, badakizu, Aita Manuel daukaz aurretik. Aita Manuel bakarrik. Eta bakarrera, begira rankina ikusi behar dugu. Bate, gusto esatuko, nukela gizon hori. Pentsatzen dugu. Baina ez dakit. Liburuk eta irikita gonda txuribetzen ikuste dizuna argazki horik eta garai hortako jende horrenak nire izena hor bigarren postuna saltze hori ez dakit. Poza handi bat emateu, baina ez diotolako garrantzi berezirik ematen hor gehatuko irabazitako, gaurkoa disfrutatuko du lehenengo izango diz bezala, eta bueno, aurreratzen ikusiko dugu, jarraitze balima dugu bintzat, honea, itetzi horrekin etorriko gara ez dakiko berriz irabaziko dugu, baina ilusio hori bintzat mantenduko dugu. Aita Manuel, bederatzi, 8rekin, hain justu ere esan dugu Gorka aran bere hemen ondoan dukaguna. Ez dakit, garba da kamera horrean zerbait ematen du, baina hemen ondoan ikusita ez urreta zal. Gorka, zenbat kilotan dago Gorka? Zi kilo dituzu? Gaur gutxi. Gaur gutxi, Bai. Lehen ostialetik gane pixka krakateko agetxe bera egin deuta. Ez, hemen beti izatena, nik neria emate balin baet, ne buruakin lasai gatzen naiz. Irabaziko dugu, o ez dugu irabaziko, baina dudakin gatu ingo banu eta espanu, eta gero izan berdunak. Baina neria bintzat jarri, esatena, toda la carne en el asador. Guk asko iztak hau, baina behintzat jarri, eta lan hain, eta ilusioa mantendu, eta hor jarraitu. Gauza ondo atatziztianen jarraitzen segi, mejoratzen segi, eta nik hori indet, eta hori iten jarraitu iteten zer gauzetan. Urdaibairen azkeneko minutua ikusi behar dugu, urrezko minutua. Primeros. ¡Cambia! ¡Dale! ¡Va! ¡Suárez! ¡Va! ¡Va! ¡Bien! ¡Bien! ¡Como un cañón! ¡Como un cañón! ¡Ander! ¡Dale! ¡Échale! ¡Ascárate! ¡Quenta! ¡Piezas! ¡Columna! ¡Un orden! ¡Andrés! ¡Sigue, campeón! ¡Carlos! ¡Buena por tú! ¡Uri de Guetarrisi! Diego, puto sombrero, me cago en Dios. ¡Aupa calle! ¡Fuera! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Primeros! ¡Ah! ¡Qué terrible, macho! Terrible, calle. ¡Hau de garra honerin! ¡Hau de garra honerin!
¡Dame la concha, chaval! Bueno, ba, hortxe Urdaibairen azkeneko minutua. Horka, haze momentua. Bai. Oioi poroia jartzeuna. Barrun bizitzen dugu hori eta kanpotik ikustia, polita da. Eta zesanik ez, afizio antzako eta arrauna gustatzen zer honantzako. Mikruak eta barruaino sartzeka. Nei asko iketzai gustatzen nire hau zaitxe, baina, bueno, ez dakit. Emozionantia da olako imagina ikustia, mutilan sufrimentua, dana ematen. Jakin da irabazteko zaudela eta hortxe, dana ematen jarraitzen bukatu arte. Arrola ja besteik ez daki. Bandera jetxitagon, semaforo berden jarritagon. Eman da. Besteik ez duiten. Eskerrik asko Gorka eta zorionak eta ospatu eguna. Eskerrik asko. Eta batetik besterakoa, zasmatuko dizu, ez dago zalantzarik eta hortan behar bada antenatzaileak ere jakingo du, baina antenatzaileak aurretik egin ditu lanak eta Iker Zabala, arratsaldeon da ongi etorri eta zorionak. Eskerrik asko, arratsaldeon. Bueno, 2 minutu, oker ez banaiz 2 minutu ditugu agurtzeko, baina 2 minutu urrezko 2 minutu. Hau bai izango direla urrezkoak. Bueno, batetik hausnarketa erraldoi bat eskatuko dizut. Gaur bai eta aurreko astean ere bai, Urdaibai, ligak Urdaibai, demoraldiko Urdaibai, hemen ikusi dugu. Bai, gaur itxosupeteko estropa dintxogu, kontrarrejo bat asan. Nik argi eta garbi nekoan norsan aurkarize, zirbena asan da aurkarize, gaurkue. Da den guzti dut kondizio apurbet hobeagotan egin dauela erramutan, kristolako estropa da indau, 19-13 estropada hori nahi dozan askar jundizela, eta gurasmoa esan. Pasan aztien, okerrezpanago, alain hemen testigo modun dau. Nik esan txatie 19-10 egiteko kapasat dizela, itu gaur, 19-9. Oso gordun, zorionak emon mutilleri eta listo. Pozte gara, eta Alain ere bai, aipatu behar dugu. Alain, zuri ere zoriona noski. Ikari dagokionez, 9. kontxa okerrezpanaiz, Iker Zabalak, Alain Kolungak, Urdaibaiko denak irentxe ditu. Hasiera-hasieratik, 2010 irabazitako guztiak, zu barruan zinela, zorionak Alain. Eskerrik asko. Ez zara zu, mikrofono aurrean jarri zalea, baina, Bartxe ari gara iridudetan ikusten, zure bilibidea, eta, balako eguna benetan, danak aurratzen gara balako egunekin, baina aurratzean lan asko dako. Jalan da, azkenean kontxa izaten da, lan guzti hoien eta emozio guzti hoien esplosio bat izaten da, eta hor ateratzen dira emozioak, eta hor ateratzen dira penuriak, eta entrenamenduko esportu guztiak, eta momentu hortan danak esplotatu egiten dut, danak kanpo ateratzen da. Zuri ere Alain, eskerrik asko, Bazkariak Gernika aldean oker ezpan naiz. Ospatu, gero Bermeo aldean festa bada, bestelare bada festa, eta izango da gaur ere. Eta ondo amaitu denboraldia. Eskerrik asko, gurean etortzaiatik. Bagoaz pizkanaka, Irati eta Ibon, zuri ere eskerrik asko, zuri bioi ere eskerrik asko, eta gaurre agurtzeko apaltasunez eta humiltasunez, baina hemen gatoz ezoiko agur batekin, batetik. Zorionak, arraun lagunaki, zorionak Urdaibari, biei ere zorionak, baina zorionak arraunak irabazi delako beste behin, eta denak ere gaur uste dute arrauntzaleak